Txarrak finalak bertan bera utzi zituen, eta gaur joan den larunbat azkeroztik posible izan etzena, gaur posible da. Antiguoko finalak. Eta finalerako etzela posible izan Antigoko pelota txapelketako finalak zuzenean eskaintzea, baina lau egun pasatak gero dena prest daukagu, dena ondo dago, joan den larunbatean sekulako euri jasak izan genituen, pelotalekoa bakarrik ez, pelotalekuaren ondokoa, gero bazkari egingo zentokia, dena ondatu zen, datzen posible izan, baina gaurkorako dena prest daukagu. Asier Arteaga, txapelketako hainbat partidutan lagun izan dugunak, gaurkorako ere prest. Asier, arratsaldeon. Arratsaldeon Iñaki eta arratsaldeon pelotazaleok. Azerraldea, joan den larun batean bota zuen, gaur, bueno, hau da ikusmina, 2 ordu lehenago, begira, lehen elkarrezkatatu dut, Julen eta Iker Egiguren pelotarien Aitona, lehenko egunean 2 ordu terdi lehenago etorria zen, gaur ere 2 ordu lehenago etorria, eta jendea gaur pena bada, baina kanpoan geldituko da. Bai, pena bada eta beste aldetikan pozgarria ere bai, ez? Bueno, ikusten delako ze afizioa dagoen, zenbat jende mugitzen duen txapelketa honek, eta egia esan, alde batikan pena da, kanpoan geratu berden horiengatik, baina beste ikuspuntu bat ikuste pozgarria, ez? Horako afizioatea. Beti duda izaten da, zer egin? Atzeratu, baina garbi dago, mesedetarako izan dena, eta gero, pentsa, larun batean jokatzak badauka bere bentaja, igandean jokatzak ere bai, zeinek esan astegun batean jokatzak hau ekarriko zuenik. Bai, ez, antolakuntzak bai, talantzori bat zituen, ez? Azkenean beti finalak asteburutan izatea normalen igandetan, gu jogatzen hori mentzat igande izatezian. Garai baten bai, zuen garaian bai, lehenago, irailaren 8-9 egunarekin jokatzen ziren, baina ez? Ganik hainbesteko hemeroteka ez dauket, baina... Gaztea zehar, asier da. Baina bai, zuk esan zuna, astegunen izan dare, jendeak erki dantzen du eta nik uste asmatu dela. Eta urte askotan, Antigoko pelota txapelketak laguntza asko izan ditu, baina egitako bat izan da Antigoko auzoko txistulariek ekarri digutena, eta gaur txistularekin batela pelotarien aurkezpena. Ze polita izaten dago ere, Asier? Oso polita izaten da, gaina pelotari izaten da, nire partiduko finaletako nervioak entzeko eta giroan sartzeko oso baliar izaten da, musika polita eta giroan sartzen laguntzen dira. Zuk pelotari guztiak ondo ezagutzen dituzu, joan den astean hemen izan genuen komentarista lanetan zure arreba ane, eta noski neskak ondo ezagutzen zituen, zuk ere bai. Baina lehenengo partidua, Leire Garai, Andrea Capellan, Gerriko gorri ditugunak, Orotza Rizabalaga, Leire Galeano, Gerriko gorri ditugunak. Zer espero behar dugu Asier partidutatik? Nik uste bi aurrelari izango
beterano, bere gaztasun barrunen, ba, bueno, azkeneko urteetan puntxan dabiltzena, aldairekin batera, eta bueno, ba, partidu on bat eskintzen diguten, eta honenak irabatzitela. Bueno, eta epaileak ere ia txapelketa guztian, esango nuke 3 epaile izan ditukula, Mikel Arroyo gaur ez daukaguna, 2 epaile daudelako, Mikel Txoperena eta Jose Felix Olano, jendeak ere hauek asko maite ditu, Asier. Epaileak ere, bai, Gutxi da, baina begira zema txalo eskaini izkioten Txoperenari. Bai, epaile batzuk bada mitikoa gena, urte asko amaizkin dena, eta hemen, bueno, txapelketa honetan Txoperena normalean fijotako da, eta jendea kariño hartuta du. Bai, eta gero gainera ez da bakarrik epaile izatea. Zure lagun Solano, zure lagun Txoperena, edo gaur ez daukagun Arroyo. Hau ere pelota zenba dakite, zenba partidu ikusi haute duten. Asko, eta gero pelotari beak bai, hainbeste partidu jogautagon, harreman egiten da, epaile egiten bai, eta partidu jogautagon, da tantoak enduiak gaur, eta beste honetan bibote egon, olako zeak izaten dira programak, beste honetan, eta egia esan, harreman politia sortzen da. Gauza bat gustatu zait, Asier, antolakuntzaren aldetik partiduak segitara ekartzea. Zelengo gunean, izan genituen, 2 finalerdiak segitan egiten da, bukatu zirenareko 9 gora joan ginen, segitan orduguna da. Ez dakigu gero zema luzatuko den, baina gogoratzen zera nola ia argirik gabe ditu ginen, eta ez ordu guztia diraunak, baina zeirak hobeak. Bai, nik uste zeirak ordurik egokiena delako, igual altxaldeko postetan garrizkoa, beroa ere bai... Bai, eta gero lan, jendeak badauka bere egin beharra, lana edo... Hori da, baina bai, zuk esatzen seitan, eta gero afaltzea june duenako ordu egokian bukatzen da, eta finala dian nien, gutzak hori hobeto, afaltzako gero. Bueno, mintxe Gerriko Gorriz, Leire Garai eta Andrea Kapellan. Andrea Kapellan Errioxarra bere aita Miguel Kapellan profesional izandakoa eta artista. Gerriko Urdinez, Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeano, Antzolarra. Badoa Garai sake ateratzera. Eta gure prest, gure erlojoa martxan jartzeko. Antiguoko lehenengo aldiz, Binakako txapelketako finala abian jartzen delako. Garaik atera sakea, erdira, Galeanok erantzun. Garaik atzeratu. Ezkerruz Galeanok. Garaik botera. Arrizabalaga ezkerrez. Kapellan, lauterdian. Ezkerruz Galeano. Eskuinez txokoan Garaik. Zabalela jaso Arrizabalaga. Dejada Zabalean. Jaso Arrizabalaga. Atzean Zabalean jarri. Eraban Galeanok. Garaik aukerako pelota berriro. Zabalela tanto. Garaik egindako lehenengoa. Asier Ortega. Batu da huts. Bai, tanto mugitua. Garaiko zuzen mugitu da pelota. Eta kezkatu den gauza bakarra. Arrizabalaga. Nahiko iristakorek ikusi dela. Zagit kantxa. Guztia, garbi dagoela, baina igual egoitze puntu honek uste bat turista korretzu du. Garaik sakea. Atera du erdira. Galeanok, bostetek erantzun. Garaik, dejada txokora. Tanto. Ustekaben harrapatu du. Olatz Arrizabalaga tanto hortan. 2 eta huts, Asier. Bai, 2 eta huts, eta oso erasokora zidu Garaik. Lehen tantoan ikusi du, Iñako Zabalea, txokoan. Eta horrein momentan, lehenengo aukera mota du eta ez ustela harrapatu da Arrizabalaga. Sakea, Leire Garairen zat. Lauan botekin, sakea atera erdira, Galeanok. Lehenko gurean zure arreba anerekin kontatzen genituen bere pelotakadak. Zaket eskuinez lau pelotakada jo zituen, gaur ere kontatuko izkiogu. Kapellanak atzeratu. Galeanok, 3 terrizik. Kapellan, lauaren kuadratik. Gaurkorako Asier, normalo da, ez da zazioetan pelotariak haime kompromiso egituz, Lezto dela, oinati dela, lehendik hartuta dauzkaten kompromisoak eta pera bat izaten da, zerbait utzi behar izatea, eta batzuk aukeratu dute antigo, baina nahitan egez, gaurko egunez beste kompromisoak zituzenak, zerbait utzi behar zutera, Asier. Bai, uste betziko lideren kasu zen dela, atzo oinatien jokatze bat, eta gaurko honetara uneko nahi iztegatik utzi behar izan du, nesken kasuan ez dakit, ziur baten batek. Baina ez da zer pasatzen ere 2 partidu segida jokatzeatik. Profesionetaren zenbatek jokatzen dituzte 2 partidu segidan, Asier. Bai, hori horrela. 2 partidu segidan, 2 egunetan, konpromiso handikoak.
Bai, baina finala da, eta final baten aurretik Ja. ez da jogatzen partidurik, Sake Garaik atera, Galeanok, bost erditik ezkerrez erantzun. 3 eta huts, gorriak iragozen. Ezkerrez Kapellan. Arrizabalaga atzeratu. Kapellan, 4 erdian. Ezkerrez Galeanok, Zabalean. Kapellan, 4tik atzeratu. Arrimotoko Galeanok ezkerrez oso ondo atera. Kapellan ezkerrez. Zabalera moztu ederki Arrizabalagak. Jaso eta atzera Garaik. Galeanok ezkerrez eman. Ezkerrez Kapellanek, bikaina pelotaka da. Galeano kantza erdian, 4 erditik. Eskubinez Garaik txokora. Olatz Arrizabalagak ezkerrez atzeratu. Kapellanek Eskubinez. Galeanok 4tik ezkerrez eman. Garai, Eskubinez. Jaso Arrizabalagak. Txokoan Garaik. Arrizabalaga ezkerrez atzeratu. Kapellan, 4 kuadrotik. Arrizabalagak ezkerrez. Kapellanek ezkerrez oso ondo. Arrizabalagaren pelotaka da, bikaina da. Eskuinez Kapellanek. Galeanok, 4 erditik. Eskuinez Garai txokoan. Ezkerrez jaso Arrizabalagak. Zabalera mozturei eskura utzi dio Galeanori. Hore Zabalera! Jaso Garaik. Ezkerrez Arrizabalaga Zabalera, Kapellanek jaso. Arrizabalaga aukerako pelota, gurutzatu. Ezkerrez jaso Garaik, hau dautatoa. Txapa gainean utzi eta tanto bikaina Arrizabalaga egindakoa. Tanto ederra, Asier. Tanto bikaina oso mugitua. Urduine bika mugitu dute pilota eta azkenean, gaizki gotako bate, suertez, tantoa berain alde. Bueno, arrituta nago, benetan esango dizut. Zenbat jendek nahi duen pelotalekuan sartzea, badakit denentzako ez dela posible, baina orainik ere, Asier, 100 lagun bat daude hemen, pelotalekuan sartu nahi dutenak, Eta ez dago tokirik. Du, Iñaki laren egeitu, baina privilegiatu batzu beti. Hortan dudarik ez daukat. Baina pentsa zenbat jendek gaurkorako erabaki hartu zuen, antigora joango naiz, ordu bete lehenagoan egongo naiz, edo 2 ordu lehenago, baina alperrik. Aitoki mugatua dauka honek, egin ez 350 lagun, eta gaur, ara, Zabalera moztu, horitzarri Zabalak eta bikaina tantoa. Bi eta hiru. Inork esperotzen jokaldi egin du, azpiti zetorren pelota eta zaien egitea hori zen, zabaltzea eta hori egin du. Eta jendearen arira Iñaki, alkate hemen da eta esan marko jau, asintu gehiago jartzeko. Bueno, badekizu, ja, orain bukatzen dela, honen historia, pelotako historian bukatzen da. Ja, datorren egean pelotaleko honen armailak dena botako dituzte da berria ingo dute. Eta orain jendearen zutaraza baldin badago, gero eta gehiago, ze konpotzen dutenen pilotalekoa, orain 340 lagun, gero ez dira 300 iritziko, berez arazo gehiago. Baina, hori da dagoena. Eta zure ondoan dagoena, gero elkartzen dugu, beste historiko bat, antiguan norbaitek pelotaleko ondo zagutzen baldin badugu, ara, tanto, beste bat. Bi tanto segidan, sakez egindakoak Olatz Arrizabalagak. Sakez egindako bigarrena, 3 eta huts galtzen egon, irabazten ari da 4 eta 3 Arrizabalaga eta Galeana. Bai, Arrizabalaga jokoan gehixo sartzen eta ikusten da bera sartzen duguan, erritmo aldatzeko gaitasun berezio dela, Sake Arrizabalaga. Lauan bota egin, sake gurutzatu da, Kapellanek erantzun, Arrizabalaga txokoan, engainatu bai ondo, baina txokoan botateko pelota txapazpira joan zaio, launa. Tanto intentzia bai ona. Ideia oso zen, gero egia esan. Zabalekoa, azelaria, biek engainatu ditu, baina zin. 30 zentimetro gora jotare tanto zen, baina akustatzea joan da txapara egin zaigu. Garaik sakea, launa markagailuan. Partiduko bigarren berdinketa. Iruna egon dira, launa daude. Sake atera Garaik. Jaso Galeanok, ez du jaso? Bost eta lau. Ongi aurkitu dio eskuina galdean. Sake seginako lehena. Zu Asier pelotako xoa edo emakumezkoekin misteren aldekoa? Ni misteren aldekoa. Ni misteren aldekoa, Ni nire esaten dut, ni misteren aldekoa. Bai, ni uste, hasiera baten normalaz, gozuarekin hastea, zerotikan zuzena mistera pasatzea, eskuak oitzen gombarrutelako. Ni uste,
espektakulo aldetik askoz ere espektakulo handiago ematen dela erritmo biziago delako. Eta ezken uste emakumeek ere bide horretan jarraitu horretela, eskuak egiten joan, eskuak gortzen joan, eta pizkenaka pilotan usta hori Eta gero batez ere hasier, txikitatik, umetatik datoztenak horrekin ikasten baldin modea ez dago arazorik. Ez da berdin zu 18 urterekin ikasten baldin mazera, ezberdina da. Zu azten baldin mazera 5 urterekin esku zukatzen pelotan, ezberdina da. Eta batez ere horregatik, emakumeek ere, ikuskizun polita emateko gaitasuna dutelako, eta materialak horretara lagundu barri delako. Azkenen, pelota goxorekin denbora gehien ematen du jokoak, jokoa motelagoa da, eta ez da botikan ikusgarria esango dugu, eta pelotan ustak horretan laguntzen. Hemen onden daukagu, zure koinatu ere, Julen San Miguel, jendea zema maite duen, denak ia orain azkenen gortan sartzen ari den guztia, Julen agurtzen. Remontista handia izan dakoa, txapedun handia izan dakoa. Eta pelota zale amorratu da. Tanto jokoan, 6-4 gorriak irabazten. Garaika Pilanek 6, Arrizabalaga Galeano 4. Jaso Arrizabalaga, ze pelota jaso duen. Garaika zeratu, Galeano ezker bolea, zezin. 7-4. Bikaina garaia joatuako tantoa, lehenik eta behin ezkerrez bikain markatu du gantxo hori. Meritu handiko Arrizabalaga eraman duen pelota. Eta gero intentzio guztiz zabalera, Galeanoren eskuina biatuz. Eta nahiz eta ezkerra sartu den, Resoreka handiarekin. 7-4. Zeretariak atxean txiki bat hartzen erabaki dute. Eta nik ezin dut inolaz ere azo hasier joan den larunbatean genuen giroa toldoa jarri antolakuntzak egin zuen lana, babesa bilatu. Baina ez da bakarrik Antigoko pilotalekoak izan dezeken arazorik izatea, baina bestea da, zu edozein pilotalekura zoazenean Eibarren edo Eibar etorri zeigurura edo Labriten, zuk ez dazu kontrakantza zapaltzen. Zuzenean, zure tokira zoaz, hemen ez. Hemen kontrakantzatik zoaz, kanpotik zatoz, pilotaleka guztitzen duzu, zure atarkiak urtantak uzen ditu kantxa guztian, ez da baterik egia da. Pilotalekoak baduela, arazorik baduela, baina bestetik pilotalekura datorrenak ere, arazoa sortzen duela. Dena puntatzen da. Larun batean etzen bakarrik itokinen arazoa. Zen dena? Dena zen, Zabaleko Raiatik... Baina zu, atarora zoazenean, zuk ez dazu kontrakatza zabaltzen. Hori da. Zuzure, edo Ibarren edo Labriten, zuzure tokira zoaz. Hemen kontrakatza zabaltzen duzu eta denon artean kontrakantza ere ondatu egin hori. Bueno, ez ez dago nolain obra berri hauetan horri ere soluzioa ematea. Aber ba. Tanto jokoan da, 7-4 gorriak Garai Kapelan irabazten, Kapelanek atzeratu. Arrizabalaga, barruan, Garaik aukerako pelota, luze jokatu, Galeanok ezin, 8-4. Ozta barrun, Arrizabalaga pelotari, baina gero Garai berriro ere intentzio guztiz. Galdearonen eskuinaren bila eta aurkitu du. 8-4. Eta esan diate, badakizu hemen final egunean Baskari bat antolatzen dela. Baskari ondo zegoen antolatuta. Baina lasai egoteko janaria ez dela alperrik aldu. Ondo gordetzela kamaratan, ozgailu kongeladoran ondo gordetzela. Eta bueno, gaur abaltzen gelitzen altzera, Asier? Bai, gaur bai. Aurrean ezintan geratzekoa, ze partioan... Behitu, hor ere bentaja. Bueno, tonto jokoan, Garai Zabalera, Arrizabalaga jaso, Garaik aukerako pelota, luze jokatu, Galeano, bostean ezkerrez, Kapellan. Iruterritik, ezkerrez Zabalera moztu Arrizabalagak, Kapellanak oso ondo guruzatu, moztu, Galeano jaso, Garaik luze, Arrizabalaga ezkerrez Zabalera, pelotaria, bigorria pelotaren bila, Garaik eraman, biparetakoa ederra, jaso Garaik, ezkerrez txokan utzi Arrizabalagak, Kapellanek atzeratu, arazoa Galeanonentzat, ezkerrez ondo antzolarra. Kapellan. Jaso Arrizabalagak txokoan pelota, Garaik jaso, Galeano Zabalera, Kapellanek jaso oso nazian dijo tantoa, Arrizabalaga atzeratu, Kapellan. Zabalera, ederra tanto, Asier. Bikaina. Zuk ere firmateko zenuen lako tanto bukaera, Bikaina Arrizabalagarena. Aimar lezorak ere bai hori. Bikaina. Egia esan tanto oso mogitu eta meretzitzen horrelako amaiera batek izatea. Bikaina, Asier.
Bueno, orantxe 15 egun gurekin jaun zinenean, artean komentatzen genuen. Izan zuen nuela lesio txiki bat, eta orduan puntu egin dozen dela. Oker zalimenako eta ikusi ze zure bi hankak osatuta zaude. Zuk izango diazu? Bai, osatu naiz, eta bueno, aste honetan ja jokatzen hasi naiz, eta egia esan, bendik Jokatzen? Partida jokatzen? Bai. Ja, jokatu duzu? Bai, eta bueno, bain bak joku hori hartzen, beldur horiek entzen, baina egia esan guztu da. Barru, ez? Bi epaileak atzatu dute eskua, zanaz Arizabalek joteko gantzoa txarra izan dela, eta gorrien adeko bederatzi gerna, eta bueno, zure lesioarekin jarri ginen. Hori, zure lesioarekin jarri ginen, Bai, baina bueno, ja aztuta eta baina egia esan. Ja, jokatzen da. Jokatzen, bai, iraien deneko parte. Buruan lesioa azalduko zaizu, baina kantxan ez. Hori da, ja pasata dago, rekuperatuta dago, así que baina zentraduta, berez joku hartu, eskuak pixkanaka gortzeakun, eta hori, disfrutatzen, segi. Azer dan, ze arroka uzkago, azier? Ostira lontan behar zainen, jokatzen, festival jaialdi polita dago, lehenik eta behin Retegi eta Bergera, ni eta Izpuru Nauka, eta gero Victor eta Merino, Azketa eta Bertako Beñat Minera. Zagoedako mailako partiduak? Bai, partidu politiak, bi partidu politak. Bai. Eta guztu egia esan etxetik gertu eta guztuak mogea. Oso ondo, hemen 10-5. Sakea Garaik atera du. Garaik Abellan irabazen 10-5. Zabalela moztu Garaik, jaso Arrizabalagak. Kapellan. Zapagainan moztuaka bikaina. 11-5. Eta asko gustatzen ez dut gorri egiten partida, Garai oso erasoak hor ikusten dut, Arrizabalagari oso lotxago jokatzen, denbora guztian alde batetik bestea pelota mugituz eta Kapellan oso bizi da. Beste lagun zer bat hemen dut dugu. Jona Pesetxea. Haure afaritu urtizte. Artista, ez da urruti izango. Joan den larun batean etorri zen, bidelizian nuzua azteko intendenteak Jona Pesetxeak. Zemuzko eguraldi eta zainian, eguraldi txarra baino, finala jokatuko dituk eta etorri ziren da. Itxiziren zantzia, esan diak eta bai jokatzeko ziren da. Ez dira jokatu. Bueno, Garaik egindako tantoa, 12-5. Honen honetan ere oso ongin mugitu du pelota, lehenik eta Zabalean behartu, eta gero txokoan, arrisko hondirik eratu gabe, ikain. Antigoko pelota zaleo kaldetik eskertzekoa da, Aspe pelota alkartek ematen duen laguntza. Lehen bi enpresa profesionala ziren laguntza zutena, baina gaur egun Aspe bakarri da, Antiagon laguntzen duena. Beraz, bidarte eta inguruko kuadrilla guztieri eskerrik asko. Sinesteagatik antolakuntzarako Antigoko torneoak asko balio du. Benetan eskerrik asko Aspe. Tantoa jokoan, Galeanok eskerrez erantzun. Garaik, eskubinez. Eskerrez Galeanok. Eskerrez txokoan Garaik, ze ondo utidun azier. 13-5. 13-5, ederra izan da. Eta Baikoren alde, izan barra duket. Ez dakit Aspek ze laguntza ematen duen, ekonomikoa pelota aldetik. Aspek dirua ematen du, Baikok ez du zer ematen. Aurten pelotak Aimarrek eman ditu batzuk. Bueno, ez dakit. Ez zuten bizi jazian honeako, ez zuten balio, baina eman dago eta eskertu ere. Bueno, hori eskertzeko da. Gu bi enpresiai laguntza eskatu genionean, Aspek esan zigun baiez, eta Baikok esan zigun ezetz, eta horregatik nioen, pelotak ematen baldin bai duzte, oso ondo. Azkendako materiala izatea ere oso importantea da, Asier? Bai, beharrezkoa da, eta oso zaila baita hemen materialak irasmatzea, eta pelota gutxi dago, nireako balio duna. Azkenen pelota bilatzen dugu, frontoia ikusita, bere karakteristika zeinean, frontoia txiki dela, pelota motelak izan behar du, alik eta volumen handieneko, udara pelotarik partio asko dituzelako, eta eskuentzako hona izan dadin. Baina, moteltasun horren barruen ere, edukiz da bere grazi bat, kantxoa markatzen denean, egin bezala tanto bukatzeko aurrelarintzako eta aurreko joko hori ikusgarri izan dadin lagundu bezala materialak. Eta ez da erraz, ez gaur egun, aproximadamente pelota inorrek ez du balio, gero askotan, oso gastatu den pilotak ere
grazia galduta duten ez dute balio, eta ez derresa. Bueno, hor dago, bi personaletik detaila, batak dirua, besteak materiala jartzea, dena dago ondo. Eta sake hemen Garaik dauka, 13-5. Sakea Leire Garaik. Andrea Kabelanegen. Gaur bai, temperatura bikaina daukagula. Lanerako ez dakit asier, baina hemen etxerita goteko adarra dago. Arizabalaga txokoan, Garai jaso, zabalean, Arizabalaga aukerako pelota, txokora moztu, tanto, ederra, olatzek egindakoa, 6-13. Bai, eta tanto garrantzitsua urdinentzat, ez dela partidua hausteko arriskoa zegoen. Ea orain Sakerekin asmatzen da. 6-13. Sake olatzek. Sake gurutzatua, arrimatutako pelota, Kapellanek ezkerrez erantzun. Ezkerrez Galeanoren pelotak atzera, Kapellan, lautik. Arizabalaga txokalozik, Kapellan ondo ailegatu da, atzeratu. Arazoa Galeanorentzat, honek lauterritik. Eskuinez iruti Zabalera Garaik. Jas Arizabalaga, aukera gutzerio Garairi, ala! Eta honek utx, 7-13. Ez zuen Asier pelota horrek ezertxo ere, 7-13. Nik uste gauza baina gehiago pentsatu dituela, eta azkenean, erabaki txarren hartu du, ez? 7-13. Beti ematen du, ezta? Nik lehen garai baten, orain ere bai, sekolako poza ematen dit, pelotalekua girotuta ikustea. Pelotariak ere oso motibatuta egoten dira, eta orain hola, burua altxatu, Asier da, hau da gira daukagun antiko. Hau da, gozamena, Bai. Eta horrek ere, segururik, lanean dagoenari beste zerbait esaten dio. Denei, lanean dagoenari, ikusten dagoenari, nola ez pelota. Lanean hor daudenei, diot. Bai, azkenean Antiguoko txapelketaren xarma ere hori da, ez? Eta fama eta prestigioa ere, nik uste, egin handi baten horrek ematen dela. Etortzen den jende guztiari, inguratzen den jende guztiari, eta pelotari horrek laguntzen du, motivatu egotea, beren besterekoren ateratzea eta partidu honek ikustea. Horreinik ere ikusten dut, kanpoan, jendea sartu nahian dagoela, eta gu ez gara antolatzaileak, baina gure aldetik, ulertzen dugula, sarratzen baldin badira, sarre egotea, baina azkenerako Asier dagoenentzako dago, tokia gehiago entzatez. Eta hor antolakuntzak ere. Eta nahiz etorri honuntza arratsaldeko 5:00, lehenko gunean batek esaten zian, guztetatik etorri nako eta, guztetatik etorri ez, baina partida bertan bera. Nire ustez ondo egitzen bertan bera ustea. Hori zalantzari gabe, aurreko larun batean ez zegoen bogatzei, inundik inora, eta bera, guztetatik etorri zen bezala, pelotari Kapellan eta Fernandez adibidez, hori izatik. Eta jendea diogen normala da jendea segitzatze, ez da beran dutorela, bezik eta jendea goiz etortzen da, jakin da bete egiten dara denbora egin, eta askotan ala eta guztiz ere, kanpoan geratu gara izan da, ez da guztu honeko hain erantzat. Horretik, ez gustatu esan duzuna, obra inondore horrendik eta asinto gutxi goratu, azerleku gutxiago, baina, Bai. Nik dena lortzen dut, azarratzen denarena, dena lortzen dut, baina, gauza batzu badira, konponbiderik ez dutenak, hemen konponbide bakarra da, jende gehiagorentzako edukire izatea, baina hori ez da posible. 14-5, Leire Garaik egindako tanda bikaina Zabalera gurutzatuz. 14-9, barkatu. Eta pilota osonge mugitzen jarritzen du Leire Garaik. 14-9. Hemen gogoratuko dugu urdinak, galtzen ari direnak, 4-3 aurretik egon direla. Edaren galtzen ari direla 14-9. Txokoa Leire Garaik, bikain. 15-9. Eta Kapellanek oso ongi lagunta, baina laukoteko izarra edo ezberdintzen dira, diferentzia markatzen dira, Leire Garaik. Nengo gunean Andrea Kapellanen aita, Miguel, izan genuen gorekin, kontari artista zen, Miguel Kapellan aurrean jokatzen da zaten zian bai. Araba zelaria eta semeare peloteria, baina biak ezelariak. Curiosa da, Ebaten du askotan, zuen kasuan bezala,
aitaren bidea hartu beharra dagoela, baina ez dago zerratik aitaren bidea hartu beharrik. Gustoko bidea. Zuk ere aita aurrelaria zenuen, baina ara, Arrizabalaga galdutako pelota 16-9. Bai, eta kanpaian pelota artista bai, kantxe barren eta kantxe kanpoan. Gaur, errifa hartu aldezu aixir? Ez dira? Gaur, errifa elegantea dago, kontuz, Hainbesteko kola ikusi da. Portu etxen lau lagunentzako bazkaria. Zuk ikusi? Hartu barri atordan. Tokatzen batek, gonbidatuko ikusi. Bueno, Bio jongo batxu, beste bi gara iso. lau lagunentzak. Musien jakingo da. Bai, Vale. Eskertzeko adaren, Portu etxeak, Ezetxo Perurena eta Javier Perez Ziertoak azkenengo urte asko hauetan txapelketan ematen diguten laguntza. Eta jendea zaizai egoten da. Balia hondiko zozketa da. Ezker Garai Zabalela moztu, Arrizabalaga jaso, ez. Merita Garairina. Berak egindako 12. tantoa, markagailuan 17-9 hasier. Bai. Orain ere ezkezkar bikaina. Eta Angulo bikaina. Argitu ditu. Garai egindako 12 tanto, jokoan 11 sakez bat, Kapellanak ere 2 tanto egin ditu, ez du pelota bakar bedere galdu. Galeana dago, tantorik egin ez duena, galdu ere ez duena, baina hemen partida badoa, 17-9. Ezkerrez Galeanok, Garaik, ezkerrez, Arrizabalaga txokora, Kapellanek jaso, Arrizabalaga kakerakoa, ezkerrez, besakainez eman, zota manoz Kapellanek oso ondo. Galeanok, lauteritik ezkerrez, ezkerrez Kapellan, boleaz, Arrizabalaga aipena. Errezeke ikusi du berak ere, tanto hasier galdu egin du 18-9. Eta ez zaitu iruditzen hori egiteko momentu danik. 17-9 atzetik, partidua, ja alde egiteko bidean eta nik uste ez dela orain momentua horretarako. Gero gogoratuko ditugu, zeinek ditugun hemen gurean, kamera lanetan, realizazio lanetan, baina zuetako guztioi izan dizuegu, bidali nahi baldin dizuegu, mezuren bat, esanaz, alako tokitan ari nahiz partida ikusten, edo ez dakit zer pentsatzen dut, edo zer bat esan nahi baldin badizue, lasai esan. Hemen bien bitartean tanda jokoan. Kapellanak atzeratu. Galeanok lauteretik ezkerrez. Garaik ezkerrez Zabalera. Arrizabalaga oso behartu da ezkerrez eman. Kapellan, minutik atzeratu. Bikaina pelotaka da. Bikaina. Ederra. 19-9. Eta momentu izan bikotekoria jaun eta jabe. Toke guztietan, Bai. Aurrean Leire Garaia egin duz, eta atzean Andre Kapellan, atzean bakarrik ez, aurrera joan behar duen leheri oso ondo. Bai, gehiago izaten ari da, bai aurrean eta bai aitzen. Leire Garai, eta neurketa oso bizkordi joan. Partidu hasi dela 26 minutu ditugun. Baina, polita da partida, egindako asko, galtako gutxi. Atara du Garaik, sake arroa. Emozio pixka falta, baina... Galeana goztaretik erantzun. Kapellan. Galeana guztetik ezkerrez. Garaik, Zabalera moztu. Arrizabalaga jaso, txokora. Garaik, txokoan utzi, txapa gainean, tanto. Erra! Bikaina. 20-9. Galean hortxe zen, zai, baina hain ungiuzi du, ez dintzen dura eraman. 20-9. Eta lehena hasier pentsatu dugu merit 13-9 lautantoren aldearekin bazteko oraindik ere partidua, egia da, ezin dela iniz ere zer esan, baina gorriak egia da baitere asko zer gehiago direla. Gehiago izaten dira, esan duguna, bai aurren eta baiatzen hor 13-9 hortan, esan dugu, sake egin aprobetxatzen badu, baina Garaik ezkezar eder batekin berriro sake berezturatu du eta tanto sorta egiten egia da. Tanta jokoan da, txokoan utzi Leire Garaik Arrizabalaga, ezkerrez txokoan luze jokatu, tanto. Bigarren botean jaso du Errioxarrak. Bai, horrengo eta Garai bau, no? 10-20. Oso arro eta gaizkutu du txokoan eta ongi aprobetxatu Arrizabalaga aukera hori. 10-20. Sake oroz Arrizabalaga. Leheno zozketaren esan dizut.
zozketa lehenengo eta bigarren partidan artean dago, beraz, hasier lasai. Eskoan presaka Bai, oain bukatzen da. bore da bila, Iki hartu alde gineki. Ni bai. Tokatze bat egizien eta, bai? Nahi, espazio tokatzen ere, txapeketa honetan, Ja, indituk. nahi nereak egin. Biatiz tokatu, hoixe bat azaigu irugarren tokatzen. Irugarren, finalen tokatzea. Baina igual, nik ere erosi baldin baditu boletuak hasier, Aukera baukek. tokatu zaidanan esperantzarekin erosi ditu. Tanto jokoan, moztu kapellanek, Arrizabalaga txokan utzi. Tanto, erra. Amabi eta hogei. Oso partido polita dikoa, Egia da, markagailuan alde handia dagoela, baina galdutako tantoak oso gutxi direla ere bai. Amabi eta hogei. Sakea Olatz Arrizabalaga. Sakea atera du. Kapellan. Bost erritik ezkerrez. Olatz txokan utzi, bikain ekainatu du. Amairu eta hogei. Hauek ere pentsa hasier, hogei eta beheratzi galtzen egon dira. Egia da, bain ere ez dela berandu, ez da, susperaldirako, baino. Orain lau eta utxeko partziala bai, baina... Bai, eta gorriek natxeena eskatu dute, ni uste ongi eskatutako natxeena. Utxarte txiki bat, bi gorriak Leire Garai eta Andrea Kapellan eserita. Eta badakizu txapelketa hontarako batetik eskerparetan ditugun babesleak, txapazpian daukagun ogi berri, aldizkarian azaltzen direnak, eta gero babesleak gehiago ere baditugula. Adibidez, Jose Mari Taberna, Platero, Andigoko Bodegoia, Danena, Gasteiz, eta gehiago ere bai, noski, Trikuarri, Nian Mentaberri, Antzara, Olillos Taberna, Luis Taberna, peloteria ja atxatu gira aurkitatik, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus, Zarika, guztio eskerrik asko. Txapelketa hontan, torneoaren 75. edizioan laguntzagatik. Olatz Arrizabalaga sakea, 13:20. Sake gurutzatua. Kapellanek bost erritik ezkerrez erantzun. Olatz txokan utzi, Kapellan azetik aurrera torri zenan. Galeanok lauterritik ezkerrez. Garaik atzeratu. Galeano, ozean. Garaik. Kapellanek atzeratu. Galeano. Bost erritik. Garaik. Arrizabalagak. Atzera Arrizabalaga, bikaina pelotaka da. Eraman, ez zuen erza Garaik. Biparetakoa Arrizabalaga. Zabalen utzi. Lehenengo botean ondoko Arrizabalagak. Kapellanen moztu tanto. Bikaina. Bikaina, tanto ona hau ere. 21:13. Bizi jokatua, pelota ongi mugitu dute, baina azkenean da oro. Pelota zaleak hasier zenbat eskaintzen dituen lako tantoak, Hortxe da, Asian txokoan, Zabalean, denak hirukotan sartuta ibiltzea lau peloteak zenbat eskartzen duen. Merito handiko defentsarak utxute gorri beste behin, eta azkenean tanto berein alderekin. Bueno, markagailuan 21:13, ez du azatera erabakita dagoenik, baina itxura ematen du erabakatzetik gertu dagoela. Partidu hasi dela 32 minutu. Leire Garairentzat partidu azken sakea. Atela du, sake gurutzatua. Ezkerrez Galeanok erantzun. Garai Zabalera, kanpora. Sake resto intentzia Baiona, pelota kanpora. 14:21. Hemen ditugu ere bigarren partidurako protagonistak. Apezetxea, Landa, Apezetxea Asperen esanetara prestatzen ari gena, Gerriko Gorri izango dira, Egiguren, Bernaola, Gerriko Ordinez, bi Gipuzkoar, Nafar bat, Bizkaitar bat, tanto jokoan, Kapellan esake erantzun. Arrizabalaga, Zabalera, bikaina, Zegin duen Olatzek hasier, sake resto Zabalera gurutzatu, tanto, 15:21. Lehen ere antzeko egin du, hankak ailean zituela, eta hau ere ikusgarri izan da. Amabostetan hogeita bat. Ez dakiz zuzperaldirako zote den beranduegi. Baina, bueno,
Bulta handiagoak ere ikusi ditugu. Arrizabalaga sake atera. Kapellan ezeitik. Galeano, Zabaletik ezkerrez, laugarren kuadrotik. Garai, irutik ezkerrez. Ezkerrez Galeano. Garai gutxi. Kapellanek ezkerrez, kantza erdian motea. Galeano lauteritik. Garaik. Arrizabalaga Zabalera. Garaik, Zabaletik txokora. Arrizabalaga jaso. Garaik, txokan utzi, Arrizabalaga ezkerrez atzeratu. Kapellanek eraman. Ez zuen arreza. Arrizabalaga aukera. Mozu, Kapellanek jaso. Olatze txokan utzi. Ederra tantoa. Lehenengo botean iritsi da Kapellan, baina ederra tantoa, Asier. Bikaina da. Arrizabalaga ikusten ari da, Bueno, ze doai dituen eta zenbat jokatzen duen. Ez zuen erakutsi gabe joan nahi. Eta, bueno. Pena bakarra daukat Asier, hain berandu izatea susperaldia. Bai, 21 orde zendu 8 bat joango bari da, bueno, oraindik eta emozio handio izango ditzateke, baina bueno, esaten duguna, finala ederra ikusten ari gara, tanto ederrak ere bai, eta goza dezagun, jarritzen den bitartean. 16 eta 21. Saka Arrizabalagak. Saka luze ateratakoa. Lautarria moteak inoz jarri, Kapellanek erantzun. Ezker Galeanok. Kapellan. Guiztu libratu du ezker paretako falta tokia. Kapellanek eskuina zeman. Ezker Galeanok. Kapellan. Hiru territik atzeratu. Galeanok. Bost territik ezker zeman. Eskuinez Garek atzeratu. Galeano Antzularrak. Garai, pelota bila Laura. Arrizabalaga txokora, Kapellan pelota bila, jaso. Arrizabalaga botera, luze jokatu. Kapellanek, kanpora. 17. Bai. 17 garena. Bitxia da, Asier. Galtzen ari direnak. 17 dituzte. Baina galtzen ari diren Arrizabalaga aurrelariak 14 dauzka eginda. Eta irabazen ari diren Garaik egindakoak 13 ditu. Galtzaileak egindakoak gehiago, bitxia. Bai. Eta egindako asko dira, Bai, bueno, egia da 14tatik sakez egindako 4 dituela. Baina, bueno. Jendeak emozioan izaten du. Eta egia da, emakumezkoen txapelketan emoziorik ez dela falta izan. Oraindik ere badaukagu emozioa. Bai, eta biltzi da Arrizabalaga. 20 eta 11 egon dira, 21 eta 13 egon dira, eta orain 17 eta 21 daude. Sake Olatz Arrizabalaga dauka. Sakez 4 lortu ditu Olatzek. Leirek bakarra. 17 eta 21. Partidu hasi dela, 36 minutu ez dago geizki. Ia atsedenik gabe Asier. Arrizabalagaren sakea. Kapellan ezeiti, gora! 18 eta 21. Eta apur bat nervioso, ikusten dut urduri, Kapellan, zagit. Sakez garrena, Asier. Bai, sakea bere etzen ez da, baina zagit urduritasun horren barruan gehitxo arrotu du eta gora. Zer diren finalak, Denontzate, behai bere egintzat, guretzat bai beste zerri badute finalak. 18 eta 21. Arrizabalaga gatera sakea. Kapellanek erantzun aukera Arrizabalaga utzi. Galeanok ezkerrez, etxekoan, tanto! 19. Ederra. Asko arriskatu du hortan Antzularrak Asier. 19 eta 21. Eta ikusten da urdeinago, galtzeko zer inungo beldurri gabe. Partida ia galduteko zigute, orain irazteko. Ausarta, hain eskatu gaztea lan hori egiten jartzeak, bueno. Eta Kapellan orain baldizioka, bere buruarekin. 16 urte bakarra Euskal Galeanok, Asier. Hor oso artizan da. Ezkerrez, Kapellan sakea, ezin! Ogei! Eta Kapellan bero honetik atera eta... Ai. Zer ikusi bat dute dugu. Ogei, Asier!
21. Ikusta, zu bi atzerainen arteko defentzia, baten lasai da bestearen Zu pentsa, 21 egon dira. Zazpitandu sekeden urdinentzat. Segun nago pelota zeleak 21 egiten nahi dutela. Gero ez dakit zeinek irabaztea nahiko duen, baina hola sakean. Sake atera du. Sake da, gainera. Kapellan ezeitik, ezkerrez justu erantzun. Olatzek ezkerrez, ez du asmatu. Leire Garaik atzeratu. Galeanok ezkerrez Lauterritik. Kapellan, irutik, bikaina pelotaka da. Galeanok, ezkerrez erantzu Zaiderritik. Eta pelota zalea berotu da. Galeanok Lautik ezkerrez. Hemen ez dago berriketarik. Kapellan Lauterritik. Arrizabalaga eskobinez, Garaik ezkerrez, ez du txarra Arrizabalagak. Hirugarren kuadroan moztu, jaso Garaik. Galeanok, laugarren kuadrotik ezkerrez, atzean jarri. Kapellan pelota bila, Lauterri da, gora, 21 da, Xierro, 21 da. 21 da. Hau da, sufrimendua. Zor, guretzatez, Guretzako gozamena. Esaten ari ginen, finala bikaina dela. Zortzi eta utzeko partziala, Xier. 21 egon direla. Eta ikusizu, bine aurpegitan zute gozamen aurpegiak, eta guretan sufrimen aurpegiak. Esaten genuen, finala bikaina zikoala, eta emozioa gari falta ditzera. Eta baek eso, nola komentatzen genuen, txapelketan, finalerdiak eta finalak bi tantoz irabazi beharra zirela. Beraz, 21 egin dute eta 22 luzatu beharra dago. 22 ez da bukatzen. Banuen gogoa hau ikusteko, eta nik uste, txapelketa lehenengo aldiz. Eta final batean. Lehenengo aldiz. Lehenengo urtean Aragorri jarri zen, finalerdiak edo finalak 21 eginezkero bi tantoz irabazi beharra zeudela, iaz ez zen pasa, ez finalerdietan ez finalean, aurte finalerditan ez da pasa, baina begira nun pasako eta finalean. Emakumezkoan finalean. 21 da. Partida 23 da. Baldin eta 22 egiten baldin badute, 24 da. Baldin eta 23 egiten baldin badute, 25 da. Eta hor ja bukatzen da. Hortik ez da luzatzen gehiago. Bi tantoren aldearekin partidu irabazi behar, edo tanto bakarren aldearekin irabazi behar izan ezkero, 25 eta 24. Eta ez da jende hau hartu den, Inigo esplikatu du mikrofon altagozetik, baina... Baina bazo txalo egitera du. Bai. Oiek ez dira hau hartu. Ezkerra saka kapellanak erantzun. Galeano, Lautik. Pilotariak bentsatu hartuko ziren, ez? Bai. Bueno, oie gainere jakinaren gainean daude partidua eta txapeketa hasi orduko ere bai. Kapellanak ezkerrez. Galeanok, Lauteritik ezkerrez eman. Kapellan. Arrizabalaga txakalutze, Kapellan atzetik dator. Jaso ezkerrez, Arrizabalaga gairez. Garaik gurt. 22. Baina ez da bukatu. Pelota sale lasai, ez da bukatu da. Lasai. Ai. Asier, bigarren aldiz urdinak aurretik, 4 eta 3. Lehenengo aldiz egon dira. 11 aldiz esaten dugu pelota borobila dela eta... Eta orain ere bai, zu pentsa, 21 eta 13 egon dira irabazten gorriak, beratzi dautzeko partiala sartu dut. Tanto urdinak egiten bali maute, bukatu da. Hor da Olaz. Zaka ez dela du. Kapellana jaso. Olaz etxoko, utzi, tanto eta bukatu da, orain bai. Eta bukatu da. 21 eta 23. 23 eta 21. Ez sinistuko neki. Asier. Azte posta urdinetan. Benetan esango dizut, neri partidu asko gustatu zera. Zure initzia da importantean, nerea ez. Neri ikaragarri. Esaten dira, partidu bikainatzikoan, 14 egindako Arrizabala, 13 egindako Garaik. Eta esaten dira, zer falta zaio ba, emozioa bakarrik. Azkenean, emozio hori izan dugu, así que bikaina finala. 42 minutuko iraupuen izan duen partidua. Leire Garai Andrea Kapellan irabazten egon 21 eta 13 eta galdu egin dute urdinak Olatz Arrizabalaga, Leire Galeanok 10 eta utzeko partiala sartu dutelako. Zuk Asier, lasai hartu atxeena, ni protagonisten bila noa. Eskerrik asko Iñaki.
Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, eguneko eguna eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu da segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Lehenengo partida bukatu da, Olatz Herrizabalaga, Leire Galeanoko 23, Leire Garai, Andrea Kapillanako 21, Olatz, zorionak. Eskerrik asko bai. Zeinek esan, galtzen ari zineten 21 eta 13, amartando segidan, zeinek esan? Nik ez bentsat, hor ikusi egunean, egon gara hor tanto asko, bostean nahiko estankata egon gara, demora osoan atzetik, ganera ez da izen joko oso ondo ibili garela, ez nire partetik ez, Leire oso ondo ibili da, bai Leire Garai eta bai Leire Ganean, nik uste hasieran Leire domina hoiztela beti aurri hartu izazte, da orden dejadak imin asko izte, baina guk eutxi, amaire arte eutxi hogu, gero eurek igual bajatu indizapura, gu gora etorri gara, eta nik uste egin duten remontarik politzen izen dela gaurkoa. Horaz, bigarren partida sekulako egin dezu. Sakatu ondo, sake remate ondo, tanto bukatu ondo, bigarren partida sekulakoa. Bigarrena, lehenengo astuteko moduan ikuste dut, frontoien enaz egon, enaz eroso topau, hankatatik, nengon frontoien, enaz eroso topau, gorpuzkera aldetik, baina hori, gero igual izen alda galdutzet ikusi otenien, ez holako pastan dizen, azkein kalde bale iterasoaz, urten inda, da orden konfiantza gehiago kigut, amaira nik uste klabe hori zendala, ez? Gu konfiantzaz goien egon gara eta eurek bajatu indizela. Olaz, ez dakit, joan den larun batean ze pasatuko zen, sekulako giroa zegoen, joan den larun batean gaur ere, hau da giroa dagoena, Bai, ganera nik uste markadora belagondu dugu, ganera jentirik ustetareko, ez? Atzetik datorrena horreri animetie, amairan gainera, nik uste ganera lehengo aldiz, txapelketa honetan, hogeta bana indala eta hogeta. Ez dakit hori zer hartzen duzuen, baina bueno. Momentuan hain ondo ez, azkenean... Baina bukaeran bai. Bukaeran gozaba bat, bai, azkenean ez hau okurri duakenean, akordena zenean hogeta iru dala, momentuan, ez da idezadu, beste bitanto jolastu bidiz, baina bueno, nahiko partidu sartun degon gara, ganera Leire Galeano dekona dinerako oso odolotza erakutsi buru hotza eukitie holako momentuetan galtzen goazela eta hor dejada bota bezena oso valiente ikusiot. Da nik uste dut bizok arro egoteko txapelketin dugula eta oso posi txapela honeaz. Eskerrik asko, Olaz, zorionak. Eskerrik asko. Amintze daukago gurekin, beste irabazlea. 16 urterekin antzulatek etorri zaigo, Leire Galeano Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zorionak. Eskerrik asko. Zure lagun Olatzak esaten zuen, azpimarratzekoa da, Leirek egin duen, gauza asko, ez da egin duzun defentsa, jo duzuna peloteoan, baina batez ere txokara egin duzun tanto hori, ausart, valiente, 16 urterekin oso ondo dago. Bai, ontsa ez dut botatzen, igual gero kerra bizangoa eta kaleo bale, ez da Olatzeko asko lagundu, ez da asko, eta bukaeran bat ez lagundu, ez da eskerrak bai irazu, ez? Ni saiatu nahiz defenditzen aldik eta onduen, eta bukaeran bat ezin zan fallau, orduan hola eskar. Leire, 21 eta 13 galtzen, zeinek esan hau pasatuko zenik, Amartanto segidan. Nik benean pentsatzen, gubixok ez genioan pentsatzen, baina basekin ondio partidu ez eguala bukatuta, eta azkenengo tantora arte ez da jakitzek zeinek irabazta ben, ez, eta hori justo gaur pasau dana. Bai. Zer sentitzen, hemen Antiguan pelotalekoa ikuste hola dena beteta eta giro berezi bat, baina zer sentitzen da? Bai, nahi gaina urten lehenengo altuz deitzu boste, eta ikuste dut hona etorri nahi zenean lehenengo egunetik jende pilia zeuan, gaur etorri nahi zenean jende asko zeuan da, egisa esan frontoi gaina politxa jokatzeko eta bai jendeatik eta frontoiatik kriston poza, ez? Eskerrik asko, zorionak Leire. Bai, eskerrik asko. Eta gurekin baita ere Donostiko alkatea, joan den, zatoz honuntza, joan den larun batean, ez dakit, etortzeko modurik izango zuen, baina gaur bai, Eneko Goia Donostiko alkatea Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon ez nuen modurik, eta etzan ona izan genduen eguraldia, baina daukan abantaila da gaur hemen nago,
Guretzat horre bada, hemen Donostiko alkatea hemen izatea. Ze azkenerako, begira, jendeak zer erantzun eman dion torneoari, ze partidu politatera den emakumezkoena, ze ondo dena. Oso polita, benetan emozionantea. Uste genduen gorriek irabaziko zute da, baina azkeneko momentuen urdinek irabazi dute, eta nik uste dut oso partida polita ikusteko aukera izan dugu da. Bueno, ikusi dugu, azkenengo urteetan, Donostiko festen ekitarauan, Antigoko torneoa azaltzen dela, ikusten dugu, hori, Donostierentzat importantea dela Antigoko torneo horregotea. Kosta eginda, baina hor dago. Baina ono da ez, nik uste dut Antigoko torneoak daukan ibilbidea eta daukan historiak, hori soberan justifikatzen duela ez, hau da aintzindaria, eta hemen ikusi ditugu hainbat eta hainbat pilotari gaur egun punta-puntan daudenak, hemen pasatu dira guztiak. Eta uste dut horrek ondo hitz egiten duela ez, txapelketa honetaz. Bueno, eneko gehiago Donostiko alkatea ikusi duzu gaur, jendea kabitu ezinik gelditu dela, lehenko egunden ere bai. Ahonditu egin berko dugu. Pena hori da, eta datorren ilan okeraz paldimenago, ja hemen aldatu beharra daukazu pilotalekua, eta ez dakit hori konpontzarik izango den, baina hor ere erronka handia dago, baina zaila izango da hori konpontzea, ezta? Hori da gure asmoa, guk hau eraldatu egin nahi dugu, grada berriak egin nahi ditugu, arazoak izan ditugu, krisiaren ondorioz, etzan inorra aurkeztu obra hori egitera, baina saiatuko gera berriro, eta nik uste pilota leku honek merezi duela. Konponduko da, eta jendearen galdera da. Eta gero zema lagun sartuko dira? Ointxe bertan ez dakit, baina etortzen badin bada... Antzera? Hobe arazo hori izatea, kontrakoa baino. Hori da. Eneko gehiago Donostiko alkatea eskerrik asko. Zuei. Alkatearen hitzak entzun ditugu, ez urrutira joan, laster gara zuekin, gurein hemen kantxan. Hor daukagu beste, gero izango dugu, beste lagun historiko bat, esaten diate orain, utxarte bat ekin beharra daukagula, bigarren partidurako protagonistak Apesetxea Landa, Egiguren Bernaola, Apesetxea Landa Gerriko Gorriz, Egiguren Bernaola Gerriko Urdinez. Ez daki denboraz nola gabiltzan, elkarrizketa bat egiteko moduri daukagun, besteren bat egiteko moduri daukagun, edo ez, edo ja kontaketako tokira joan behar dugun. Hemen utzi behar dugu, edo beste bat bai, hemen utzi behar dugu. Gero elkarrizketa gehiago. Orantxe arte. En pocos minutos empezará la final de promesas masculino. Gogoratu partidu hau eta elite mailako partiduaren artean hiru zozketa egingo ditugula. Hiru zozketa horretarako zenbaki bat behintzat erosi beharko zuen hor sarreran. Zozketan parte hartzeko, recordar que habrá 3 sorteos entre el partido de promesas y el de élite. Para ello tendréis que comprar mínimo un boleto de 2 euros en la entrada.
gero burutuko dugu zozketan. Lehenengo zozketa mahala produktuena eta Euskal Sagarren saskibat izango da. Bigarren saskide Inurrietardua Mikel Arategiko txuleta eta Kanazka Sagardoena. Eta hirugarren zozketa Portuetxeko Pazkariarena. Esaz. Minutu batean hasiko dugu ya Promesa mailako finala. En un minuto comenzamos con la final de Promesas. Bueno, amitxe gaude, lehenengo partiduko gora bera kontatu dizkitzuegu, eta ikusi duzue, Olatza Herrizabalagak eta Leire Galeanok irabazi dutela, 23 eta 21, Leire Garai eta Andrea Kabellanen kontra, 42 minutuko Leiaren ondoren, eta bigarren partida baino lehenago, beste laguntzar bat agurtu behar dugu, lagun historiko bat, Antigoko pelotalekoa, beste inor baino hobeto ezagutzen duena, Iñaki Goikoetxea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Diot, beste inor baino gehiago ezagutzen duzuela pilotarekoa. Motiboak ere bai, ezta? Bai, 25 urte, 24 txapelketu uste, 25 urte. 24 urte jokatu. 25 urte batien ez da jokatu. Hiru eta hamalauan mundial hasiela eta orduan partido jokatu ziren txapelketu jokatu. Zema final hemen? Primeran 8. Más o menos mira hacia más urterik, da ja hemezortzi urtetik aurrea ja primeran. 8 final, la zazpi irabazi. Zuretzat Iñaki, munduko pelotarikorik onena. Zuretzat munduko pelotariko onena. Bai, geho jende ez netzunik mehazko biltzen izan dira ditzan. Zuretzen nik lehen triketien ono libirin nintzen dut temperatien ono reboteatzen aski gazen duen. Orduan, bueno, bai, tigila eta, bai, monetzat oso ondo moldatzen zen. Bueno, gizonezkoen partiduak izan dira beti mehen nagusi, baina ze polita ere, Arrizabalaga Galeanok Garai Kapellan irabazitako, Bai, gainez ez errin gabe jundia, da Aixa dominatzen zuen, gorrik, Garaik eta oso ondo, da, 21 zaizu. Pelota kontu, ez esplikazio eman bilo zugu, ez? Eskerrik asko, Iñaki Goikoetxea. Gure gaurko protagonistetako bat, eta orain hemen Antigoko pelota txapelketa honek, baditu, urte askotan laguntzaileak izan dituen auzoko txistolariak, eta horiek intxe usten zaitu zegu. Bigarren partida aurkeztu horretik, Beñeta Pesetxea Unas Landa, Gerriko Gorriz, Iker Egiguren Aingeru Bernaola, Gerriko Ordinez, momentuz protagonismoa auzoko txistolariei. Hementxe, auzoko txistolarien erakustaldia eta pelotarien aurkezpena egitera bazen bigarren partio honetan ditugun protagonistak. Gerriko Gorriz ditugunak, Beñeta Pesetxea, Goizuetarra, 18 urte Erreka elkarteko pelotaria, aurrelaria, Azpekin dabilanean, eta Iona Pesetxea, Azpeko intendentea, Goizuetarra izetez aparte noski, bere peloteria ikustera etorri gara. Beñeta Pesetxearekin batera Unas Landa, hau
Baikorekin dabil, eta begira, zema jarraitzaile ekarri dituen Asier, koizuetarrak. Edo gutxi da oso buiosoa, edo asko, bitako bat. Unai Landa. Metro 98 zentimetro, eta ari beti azpimurratu nahi dut. Gure ikusentzulen artean morba asko gotuen delako, bere oinetakoa, 58 dela. Gerrik Ordinez, Iker Egigoren azpiriarra, bere anaia profesionaletan, Baikorekin ari da, txokotik ateratzen espezialista. Aingeru Bernaola, Mañaliarra, bera zelaria. Txapelketa der bat egin honek ere. Finala polita zatzen da, Asier? Bai, oso polita, eta irrikita nago. Ea, txapa, orentxotuko oso politek. Horri. Apetitxek emango dio hasiera finalari. Horri. Boletoak hartu ditu, Asier? Bai. Ah, bale. Lau entzakatu izkiat. Erdi bana orduan, ez da? Konbidatu dago. Tokatzeko zeiak? Ireak erdi bana eta nereak ere erdi bana. Venga. Bale. Tokatzen dikena, baina gatzen. Hori da. Hori dituko epaileak Mikel Txoperena eta Josabeli Solano. Gero sari banaketarako badakit, sorpresanen bat badagoela. Gero afarian ere badakit, sorpresa badagoela. Beraz, ustekabeko sorpresaren ezkeroko ezin dugu zertu ere izan, Asier. Bestela azpeira sorpresa. Nik etzekiat, azik enetzako sorpresa. Ez, hori da. Betza egitea, hori da, guk gauza gorde egin behar. Zaka ez du apesetxeak erdira. Onda Bernaola. Landaren pelotak da bikaina. Bernaola segaren kuadrotik, txapazkien ikusi dut. Moztu apesetxeak, ez dio errezen utzi Egigurenek. Apesetxearen gantxoa, Egigurenek jaso. Landak, irutarritik. Bernaola postetik ezkerrez. Landa, bosgarren kuadroan. Erra pelotaka da. Seiti Bernaola. Landak, atzera, errebotera doa. Bernaolak ezkerrez airiz eraman. Landak, haure errebotera doa, ara begira. Gora joan da, zapaira. Azte zartako benden. Bat eta huts. Erra tanto, Asier? Horrela gatzeak ere, balio du. Bai. Grazier egin galdutako bentzat. Momentuz asmatzen ari gera. Lehenengo partidarekin asmatu dugu, eta bigarren ere asmatzen ari gera. Sakea Egigurenek. Erdi-erdira ateratako sakea. Erantzun Landak. Ezkerrez Egigurenek. Landak ezkerrez erantzun. Egiguren. Indartxo atzeratu. Boleaz Landa. Egiguren botera irugarren kuadrotik. Txokan utzi. Ezkerrez apesetxea. Bernaola jaso. Atzera Landak osatu zederki. Bolaz Bernaolak. Barruan du pelota. Apesetxeak irutik atzeratu. Bernaola atzeraka korrika errebotera doa, ezkerrez oso ondo Aingeru. Hirugarren kuadrotik, apesetxea. Ezkerrez Bernaolak. Bikain. Landak, laugarren kuadrotik eman. Ezkerrez Bernaola. Landaren pelotaka da. Hau da tanto, hau. Zeinen errez. Bernaolak ezin. Bana. Errez. Aurreko pilotaka da prueba jan egin du pilota. Aurregi jarria eta aurreko honetan. Zeinen egin ditu movimentuak eta zeinen errez sartu duen erreboteko prueba. Banako bereketa. Tanto bikaina, Zier. Fresko etorri da Oiartzara. Bai. Eta bi atzelariek ere asoia bikaina. Aingeru ere oso giazia, Ezkerrez Landak, mozedik. Bernaola, kantza erdi-erdian, zeitik eman. Bostean Landa. Zeitik Bernaola. Bosteretik Landa jetxi, ezkerrez Egigurenek, zabalera apesetxea, jaso. Bernaolak, Egigurenek apesetxeak aukerako pelota, ezker boleaz Egigurenek eraman. Apesetxea beste batatzera. Egigurenek ezker boleaz aurre bai, oso nazi handi joetantoa. Bernaola boleaz, atzelari aurren aurrelari atzean, Landak atzeratu, errebotera doa.
Bernaola bolea zeraman. Apesetxeak zabalean, barruan, egiguren jaso. Erra dijo tanto Asier. Azken finala hasiera. Bigarrenean. Bigarren motean. Bigarrenean garbi. Bieta bat. Azte arratxaldea. Oso polito tonto, Oso do. Jarra ditzela horrela. Lehen partiduekin asko gozatu dugu eta partida hasiera honekin ere bai. Ea alaxe segitzen da. Bieta bat. Eta lehenioen, pena bat denik hor, kanpo kaldera begiratu da leheni badaude hor. Pare bat dozena lagun sartuko liratekenak baino. Tanto jokoan, Landaren pelotaka da atzera. Ez aldago eskaileretan edo usteri, zazte. Jokoan, ederki apesetxea. Bikain. 3-1. Hora aurrelaria txokoti zabalera doanean. Aurrelaria aurkaria, berarekin batera normalen zabalea joaten da eta zen emin egiten den. Kantxarritik txokora. Bikain egin du. Zabalen arrisko hartu beharrean. Badaketa inmea pelota zalek esate dutela. Takero pelotari hori profesionetan zer da, ni beti izaten diet. Baina zure iritzi da, importantea. Hemengo torneoak ez daukatzea ikusirik gero profesionetan pasatuko denarekin. Zemen atzelariaren zat beste lan bada, aurrariaren zat ere beste lan bada. Batak eta besteak ez daukatzea ikusirik. Naiz jendeak beti ere galdetzen duen. Antikoko irabazleak ero zer ez daukatzea ikusirik nik izaten diet. Ez. Hori horrela da, beste pelota batzuk, beste frontoi mota batzuetan jokatzen da, beste pelota mota batzuekin. Baina txapelketa hain da, son handikoa eta hemen txapeldun ateratzak izena ematen dizu. Gero, izen horren barruan, zure gaitasuna badituzu frontoi handien jokatzeko, asko laguntzen den txapelketa da. Bai, bintzan dut, enpresentzat ez dela referentzieko pelotalekoa diogokoa. Ez, bintzan dut, referentziaz, baina enpresak ikusi eta jarraitu egiten dut txapelketa hau. Gainean egoten dira. Hori da, ez da bakarrik atiokoa dena jarraitzen dituzte. Hori da, eta son berezia du, txapelketa honetan, zuk izan zuna, nahiz eta hemen txapeldun atera, ez du zertan, gero, prozesuan pasatzeko, arrazoi bat izan, baina hemen txapeldun geratzen denak, eta gaitasuna baldin badu goran piloto egin egiteko, mesedea handia pilotako du. Zaka apesetxeak, hor da binatu zaka ateratu, irabazten gorria gozota bat, Egurenak aire zerantzun, biparetok apesetxeak, Egurene jaso, arriskoak etitu apesetxeari pelotak handuz, Landaren pelotaka da atzera, Bernaolak lautik ezkerrez, apesetxea zabalela, indarrez abiadura zemanaz pelotari, Egurenek ondo jaso. Landa kultatu, Bernaolak ezkerrez, apesetxeak ezkerra irez, Bernaolak botera laugarren kuadrotik, ezkerrez Landak, bost erdian Bernaola, ezkerrez Landa, Bernaola zeitik eraman, apesetxea zabalela moztu, aderra tantoa, segita bat. Ederra, eta gorriak, frontoi honetan egin barran jokoa, bikain egiten, atzean Landa oso fresko, atzeko zuloran pelota asko sartzen, eta gero apesetxea bizi. Zaka atero da apesetxeak. Ezkerrez Bernaolak erantzun apesetxearen gantxoa bikaina. Bikaina. Aldo tanto hau. Hori da gantxoa jotzea. Goitik bera. Zaka erresto tanto 7 bat. Zein eron gizartien pilotaren azpian. Bikain. Eta utxarte txiki bat. Urdinen adedek. Ni uste utxarte taktikoa. Nekearena baina gehiago taktikoki hartutako eta ongi hartutakoa zen eta bestela partidua usten ari dira gorriak. Hasiera bikain eman diote. Altxatu da Egiguren, Bernaola oraindik eseri da. Markagailuan 7 bat eta hemen gogoratuko dugu Urdinak, Iker Egiguren eta Aingeru Bernaola irabazen hasierela 1-0 maitzarekin. 7 bat eta euskagu gorriak aurretik. Hor da bainata apesetxea. Zaka ateratzera doa. Zake arrok gurutzatua Egigurenek ezkerrez erantzun. Txokon apesetxeak indartxo atzera. Bernaolak boleaz erantzun. Apesetxea biterri jotako pelotaka da. Bernaolak ezkerra irez ezin.
Eta beste tanto bat, kategoria. 8-1. Zortzi eta bat, gorriak irabazten. Zortzi eta utxeko partzialarekin. Zake atera du apesetxeak, ezkerrez erantzun egigurenek. Ezkerrez landak atzeratu. Ezkerrez Bernaolak, landak, lauteritik. Eguren etxokoan. Apesetxea bigarren kuadrotik jotako pelotaka dagoena da. Ezkerrez Bernaolak eraman. Landak irutik atzeratu. Bernaolak boleaz. Apesetxeak irutik moztu zabalera. Eguren jaso, arriskoak gainditu atzean jarri. Landak ezin. 2-8. Egiguren meritua, 2-8. Bai, zeinen ederki defendituen Zabaletik, ez da erresa, hor Zabaletik gaina ezkerra izan da zailagoa, baina aurretik sartzeko eskua gaizki, errebotatzeko ez da atera, bikain. Eguren ezakea, 2-8. Ezkerrez landak. Eguren. Bikain Azpeitarraren pelotaka da, landak ezkerra ere oso ondo eraman. Azpeitarrare bizi daukagu. Boleaz landa. Bernaola. Txapelketa errekin duen ere Bernaola. Aipatzekoa. Atzelariaren beti diogu, oso zaila da pelotalekoa. Askotan defentsagatik nabarmendu behar da atzelari bat. Eta hori egin guren ezkerrez jotako biparetako ere, 3-8. Bai, eta bariteko txapelketa hasiera, izen gutxiagoko pelotari batzuk aipatuko nituzke azpimarratu nizkita bat Bernaola eta bestea Azpiroz ere bai. Ni uste biek ere txapelketa bikaina egin dutela. Hasiera batean ez ziren, favoritoen artean edo izen gehien zuten peloten artean, baina biek ala biek txapelketa bikaina egin dutela dituzte. Entzule batek mezua bialtzen dit, hasierrena ez dela ondoa izen, ez dakite mikrofono problema daukan. Bueno, importantea irea itzeadek, Ez, baino. Goizuztatik bialtzen diate gainera esanaz. Gauza bat, hasierri ere ez zaio ondo baitzen. Bairudi mikrofono problema duela. Seguru hemen. Ondo, bale. Joani eskerrik asko, baino segurunik mezua bidali digunetik konpondu da. Eskerrik asko ala ere. Erra? Egurenek Zabalean jarritakoa jaso apesetxeak. Landak Zabalera, egigurenen. Txokora, ezkerrez atzeratu apesetxeak. Bernaolak ezkerra irez, landak atzeratu. Bernaolaren bolea. Gustatzen zait partidu hasier. Bai, hau da, jendeak eta gune duguna. Errime goizia. Eta guk ere bai. Aukera izan dezake. Egurenen pelotaka da. Boleaz, ezin, 4-8. Ederra. Eta gustatu zait, Urrinen erreakzioa. 8-1, partidua oso ongi hasi dute gorriek, baina Urdinak ere irabaztera etorri da, argi eta garbi. Hemen, hasier da ni lanean aritzaz aparte, lagun gehiago ere badirela, eta noski guztioi lanare azpimarratu beharra dago. Ander Etxenike, Manes Alkezar, Josu Artola edo Naroa del Barco. Txapelketako partidu guztietan lagun izan ditugulako, eta zu ere hasier partidu askotan hemen, baina hemen ez dagoenak esaten diate, ze ondo ikusten den partidua telebistaz, edo streaming bidez. Bai, egia esan, azuzen metu mailako txapelketu izateko, eta, ETV-ek ez botatzeko, lan bikaina egiten dut telebistazait, eta kalidate oso honeko, ikuskizuna eskentzen dutela. Zuzenean, errebotera eta eraman! Lanean ari giren guztioi ere eskerrak. Landaren pelotak adatzera, eguren atzera dago! Hori ez! Ai, hau ez! Landaren meritua behiratzi da lau. Bikaina eman dio lehen eta behin zuzenean errebotera, eta meritu handiko pelota. Egurenek eraman duena eta bigarren hau ezin izan duena, baina esaten egin, azte partida eta final hasiera. Behiratzi da lau. Gozatzen ari nahi zinaki. Nire bai. Izan ditugu partida asko, zuenak ere bai, profesionalak ere bai. Gutxiago gozatu dugunak, baina hemen azkenetako hasier denak entzatzen gaitu, ez da, ez bakarrik jokoak. Pelota zalearen entzunan, nolari den jendea pasatzen. Aurreko partidan bezala edo oraingoan bezala, oso ondo.
Eta horrendik ere hemen asko jota zaio ikusi besterik ez dago horreko partiduan. Gatzaileak 29, 21 eta 13 irabazten egon direla eta gero galdu egin dute. Tanta jokoan da. Apesetxeak azeratu. Bernal bosgarren kuadrotik. Landa. Lautik indartzu azeratu. Errebotan dutik Bernaulak eskoinez atera. Apesetxeak. Bikaina. Boleaz Bernaula. Apesetxeak zabalela. Erne egonda egiburen pelota jason. Apesetxeak bitik azeratu. Eramango du. Arazoak Bernaularen zat. Eraman. Asierrak arrazoia. Jaso egigurenek. Landa. Merito handiko pilota eraman dena, Bernaula. Zaila zuen, Oso zaila. Bernaula. Ez nuen Bernaula ezagutzen Asier. Eta egia esan hemen ezagutu dut, aldikoan. Baina asko gustatu zait. Asko. Tanta jokoan. Bederatzi eta lau. Lautarritik Landak. Bostetik atzera. Bernaulak. Behitu. Leheno esan duzudanean Apesetxea bote bihatzen ziala gozetatik ez, esate dit. Gozetatik ez, Kadizik ikusten nahi ga. Hala. Begira. Behitu. Juani, gozatu, badakit Juani gar motibak ere, bai? Begira lehenengo partidan Apesetxea bat, bigarrenean beste Apesetxea, ea gozatzen duzuen ba. Horrengan Apesetxeak ezin izan du jaso, baina meritoa Bernaularena. Meritua Bernaula lehenik eta hemen atzerak eraman duen pelota zail hori. Eta orain, biken jetxidu behin artea, Apesetxea sartu gara, Landa lentzakore pelota zaila atzeko alako eta ezin zendu eraman. Bueno, basan dugu, nire ustez izutan zegoen batek ez, Kadizi bidali dugu la mezua, bazuetako beste norbaitek zerbait esan nahi baldin badiozue, hemen mezu batzuk niri iristen zaizkit, mere mugikorrera, niri bilatzen dizkietelako, baina nahi baldin bazue ikusten ari zerareten tokira, Antigoko pelota zaleok, streaming bidez ikusten ari zerreten sare ordotik zerbait bidali, lasai esan zerbait, eta guk Asierrek eta biok komentatuko dugu. Hemen utxarte txiki bat, eta oraindik ere partidari asko fataziola garbi dago. 8 eta bat irabazten egon dira, Beñeta Apesetxe eta Urnaiz Landa, irabazten ari gira oraindik ere, baina leheno Asier, 7 tantoz, orain 4 tantoz. Bai, eta erreakzioa bikaina urdinek izan dutena, 8 eta bateko horretan, eta orain azkeneko tantutan gainera jokoan ere nagusiteten ari da. Txapeketan zehar lagun asko izan zerate zuzenean jarraitu gehitu zuenok, normala den bezala Asier hau da, gehien, jarraitzaile gehien dituguna. Beste dozein ekunetan ere bai, baina gero horrek esan datu horrek esan ditu, jernea erne dagoela. Zela bakarri larun batean zegoela ez, berdin zait, eta ikusi ditugu Cambrizen, Cardiefen, Marbellan, tokiez dagoela jendea eta tokiez zeiz zegoela. Eta jendea hori aipatuta hori da ez, jendea jarraitzen duela, enteratu dela, finala mugitu dela, larun batetik arazizkina eta aldea eta guztiz ere, zai egon direla, konentatzeko, bere ordena gaioa telebista eta finalak zutenan ikusteko. Eta jendea ere, hemen bertan ere pilotelegoan oso sartuta, tanto bakoitza asko txalotuz, pilotariak animatuz, eta askotan pasatzen da ez, pelotariak barrutikan ere bai ez, beste leku partioa jokatzen ari du eta kriston tanto eta jendearen berotasun hori falta. Hori da. Eta hemen aldrebez ez, eta hori asko kutsatzen du pilotaria. Hori neugan Beñatekin pasatu zian, Apesetxearekin, etxekoen guztaren partidarekin, eta zian. Nola zuz, pelota zela gozatu duen bezala eta zaten zian bai. Kantxan batzuetan zerbait ikusten duzu eta kanpotik beste zerbait ikusten. Hori horrela itzulena bai. Tanta jokoan da, azkeneko tanta Apesetxeak egin du, 10 eta 5. Ezkerrez Bernaula, Apesetxeak utzi. Landak lagoaren kuadrotik. Bernaula karrimototako zeitik atera, Apesetxeak aukera. Apesetxeak bezala, lehenko gune zentzia bai. Ez dakit orain nun. Sitges, Cambriz, ara, ze ondoko zutorrak. Zuakamen zutako pelota. Esaten zian familia antzu eukala, oporretan da handik ari zerela partida ikusten. Ze aukera polita, Asier. Oso polita, eta hori da, gaur egun teknologia mendikuten aukera. Guztietan egotzea eta pasatu duzu, eta zuzu, venga. Orain finalak ikusi. Hartu mugikorra do tableton. Gustora, amakatikan igual, piztiratik. Toaltxe lasai. Sake Beñatek, 11 eta 5. Lauterdia mutekin, sake guruzatua. Ezkerrez Bernaula. Apesetxearen gantza. Edarra. 12 eta 5. Bikaina. Egindako asko, altako gutxi. 9.
Ez dena jokoan, saketek egindakorik ez dago. Saka apesetxeak. Bernaolak errabotetik erantzun. Apesetxeak haino. Landak irutik. Minek egin gabeko pelota. Lauti Bernaola zabalera. Apesetxeak jaso. Bernaola bostaretik azkarrez. Landak atzeratu. Ederki. Arrimatu pelota. Seiti Bernaola. Lauta erdian Landaren pelotaka da. Errat. Seian Bernaola. Lauta erditik Landa. Bernaolak azkarrez eraman apesetxeak aukerakoa ez utzi Landari. Honek azkarrez. Airez, eraman Bernaolak nola ala. Apesetxearen pelotaka da atzera. Bernaola boleaz eraman, kanpora. Ez du eraman. Eta horrentxe bertan jabe eta Bernaolak jabe. behartu eta galdutako 13-5. Bai. Esango nuke gorriak oso joku praktiko egiten, Landa atzean nagusitu egiten da, altura bikain bilatzen, gozatzen, eta apesetxea ere oso azti, zai, pelota aukeratuz eta aukera duenen ongi eramatatuz. Berriro esango dugu, zerbait esan nahi badi mazue, Antigoko txapeketaz, finalaz, nundik ari zirate finala jarraitzen, lasai eta komentatuko dugu. Tanto jokoan, apesetxea txokoan moztu, Bernaolak azkarrez jaso, Landak azkarri zemanako bikaina, egiguren atzelari dago, bote txarra egin dian jaso da azpeitiarrak, Gantxo zabalera, apesetxeak ez du barkatu, tanto. Askotan teoria errexea da, baina gaur gorendan gorriak praktikara ematen ari dira. Landa atzean nagusitu eta aurren apesetxeak bukatu. 14-5. Bizkor dijoa partido, Asier. 20 minutu, hasi dela eta begira ja emeretzi tanto. Oso bizkor. Erritmo handien jokatzen ari dira. Eta aurrelariak aukera dutenean zulua azkarri hartutzen dute. Sake hona da. Aire segigurenek erantzun. Gantxo zabalera eta Danto. Sake erresto Gantxo, ez du barkatuko izutarrak. 15-5. 11 tanto egin da, sakez bakar bat ere egin gabe Asier. Bai, eta horrentxe bertan horatu aparetan dabil, apetetxea. Kozen da, gozatzen ari dela, konfiantzaz beteta, eta urrinek utxarte hartu dute, eta nik uste ongi hartutako erabakia. Bueno, lehenengo partidan ikusi dugu, buelta hundi bat. Orain 10 tantuz irabazen ari dira gorriak. Lehenengoen 11 tantuz irabazen egon dira gorriak, 29. Bada topiko bat, beti dioguna, pelota borobila dela, baina ez dakit. Hemen milagro bat beharko lukete Ekikulenek eta Bernaolak gueta mateko, ze biak perfecta dira jokatzen. Ez du apesetxeak pelota bakar bat ere galdu, Landa bat galdu du. Ez dira gaizki jokatzen ari Ekikulen eta Bernaola, baina korriak oso nagusi dira, Asier. Bai. Eta ez dira, esango nuke, Ekikulen eta Bernaola bera ere ongi jokatzen dira, bikote zela, baina besteak hainbesteko nagusitasun erakusten dira, bueno. Zeren markagailuko abantaia hau ez da urdinek opariak egin duztelako, edo bere maila ematen ari duztelako, betzik eta gorriak ikaragarri jokatzen dira. Sakea, baina eta apesetxeak, orduak izotarra, Asperen esanetara lanen ari dena. Eta bere atzeraria, Landa, hori baiko egin. Apesetxearen pelotak adatzera, boleaz Bernaolak eraman. Landa girutik. Barruan da. Zabalean. Bernaola jaso. Gantxo zabalera azpeiterrak. Eraman! Azte pelota. Goizutaren beste pelotak bat, eta borre Hau ere bai. Ara, Bernaolak eraman. Apesetxea txokoan. Jaso Ekigulenek. Landak azkarrez airez txokoan. Ekigulenek jaso. Tanto urrine meretu dute ba. Biak ere merita hondiak egiten ari da. Korria bezala xurriak Asier. Apesetxearen pelotaka da. Bernaolak goleaz eraman. Landak irutik atzeratu. Boleaz Bernaola. Apesetxeak aukera txokan utzi. Tanto. Ederra. Amasei eta bost. Txalo joatzeko ematen dit, Iñaki. Badakizu arteak atarra bezala, Ekiguren darrak ere, dinastiak izan girela pelotan. Ikerren anaia Julen ezagutzen duzu, bere eta Jon ere pelotan ibili zen, Aitona Juan Mari ere profesionala izan zen, Aitonen anaia Pello ere bai, eta esatentzian Ikerren Aitonak, Juan Marik,
Bi final jokatu ziren hemen Antiguan, biak galdu. Hala, begira. Bata zuk ondo zagutuzten dituen Lazkaro eta Zalbidaren kontra. Begira. 22 eta 21. Bai. Beste azpeitiar batekin. Eskuminak hemen diganitzutari. Otaigirekin. Beito. Iban ezagutuko zenun, Iban Laitarekin. Bai. Begira. Eta semea Ikerre pelotan eritze da. Bai, eta Imarren kontrare lauterdia joko dutako, eta Begira. distantzia laburren artista zena. Bueno, sakez egindako lehena apesetxeak 17 eta 5. Tanto jokoan. Landa. Lauterdian. Bikaina pelotaka da. Botiboleaz. Bernaolak ezin, 18 eta 5. Lehen esaten izun, lehenengo partidan bai, boita posible izinera menos zaila ikusten nuela eta egia da, ia aukerarik ez dago. Ez aurrean, ez atzean, behinat partido perfectari da jokatzen. Eta landa ere bai. Eta naiz eta horrelako abantaia jun, egia esan gozortzen iz. Ara, falta. Oparitxoa. Falta. Antigoko txapiketan gure ikusten zuelek ondo dakite, pasarik ez dagoela eta sakeak bost erdiko errazak egin baldin badu falta dela, hori egin du orain. Apesetxeak eta falta. Sake egigurenek azparretari dututakoa apesetxeak erantzun. Eurenek zabarela moztu, apesetxeak jaso. 6 eta 18. Bernaolak irutik gotako pelotaka da, Landak eraban. Euren, hirugarren kuadran, Landak eraman hau ere. Euren, atzeratu indartzu. Landak oso ondo defentsan Oiartzuarra. Euren ez zabalera moztu, apesetxeak aire zazo. Bernaolak irutik. Landak, entregatu, hor zulan Euren zodenek ez du asmatu. Biparetakoa, apesetxeak jaso Eurenek. Pinuna. Landa txokan utzi, Eurenek jaso. Boleaz Landa. Oso nazken dikoetantoa, Bernaolak atzeratu, Landak eraman, Euren entzatuz atxarra, txokara honek, Landak atzeratu, Airez Bernaolak, jaso, apesetxeak kanpora. Bernaolari apuntatzen digu meritua, ez zazpitan, 18. Bueno, apesetxeak adutako ere hori errezaiatu eta... Egia da, aukerako pelota zuela, baina... Ñako egiten da jonda zara eta ez zaio. Batzuzen asier, nire pasatzen zait, tantako puntutzerak orduan. Honegia. Honegia nahiz, hombre. Bestek ere bazauken meritua. Ondo zer. Egia kaldu duela. Ondo zer. Bezka. Lagun zahararei, mano, guztora. Noiko jo, zabalera. Euren ezaka erantzun. Bernaolak atzeratu. Landak. Kantxa ardian Bernaola. Arrimo dutako pelota Landak. Utsi egigurenek. Bernaolak lautik. 7 eta 18. Jaso Landak. Zabarela egigurenek. Apesetxea txekora. Ezkerrez egigurenek. Landak. Laugarren kuadratik. 6 Bernaola. Landak lautarritik. Eguren pelota bila Laura. Ezkerrez eraman. Landak gordik. Airez Bernaola. Apesetxea zabalera. Airez Egurenek. Jaso apesetxeak. Egurenek botera biparetakoa. Apesetxeak bildu txokoan jarri. Bernaola girutarritik atzeratu. Arazoak airez ezin Landak. Arazoak niben. Niri da Bernaola lentzat. 8 eta 18, asier. Eta orain egia esan urdinak, partido guztian bezala. Dominioa gutxiten hartu dute, baina hartu dutenean, erakusten bere armazkintzu diren eta mina egin ditzaketela. Eta orain berriro txokotik, Iker. Ikerrek, ia esango nuke, bere bizitzako zake guztia txokora ateratzen, txokoti bai, gero txokoti txokora, kegin eta bai, batzutan erdira zabalera ere bai. Iparetakoa, adarra Iker. Ederra. Gaur kortzu saketatik bi bakarrik atera ditu txokotik, Gainantzeko 6 zabaletik ditu da. 9 eta 18. Baina, gehinak berak txokotik. Utxarte txeki bat. Baliatuko dugu utxarte hau. Seguru, orain hemen auzoko tabernatan partidua jarraitzen ari direla, dudarik ez daukat. Txapeketa guztian bezalatxe.
gaur azkenen goguna, gaur finala, oraindik eta ere motibo gehiagorekin, eta gogoratuko ditugu, zeintzuk izan ditugun txapelketa guztian laguntzaile. Batetik hemen pelotalekoan ditugunak, nola ez, Ogiberri, babeslerik negozien eta horrez aparte, Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko Bodegoia, Danena, Gasteiz, altzatu dira aurkian zegoen landa eta apezitzea horaitxe diko altxatu da, Trikuarri, Mentaberri Koinan, Antzarra, Olillos Taberna, Luis Taberna, altzatu dira ere Urdinak, Aspaldiko, Urgain, Mentaberri, Campus eta Zarika Antigoko pelota txapelketa honek 25. edizioan dituen laguntzailetako asko. Sake Egigurenek bolea apezitzeak erantzun. Egigurenek irutik txokar utzi, apezitzeak eskarruz jaso. Landaren pelotak da indertzu atzera, arrebotera doa. Eraman. Bernaolak eraman. Apezitzeak abere atzera. Bernaolak lauteretik jaso. Apezitzeak zabalela moztu. Egigurenek eskarruz jaso. Landa. Lautik atzera. Bernaolak zeitik eraman. Landa zabalean. Jaitsi pelota azkarra sartu. Egigurenek gora. Emeretzi eta beheratzi. Egigurenek aldo duen lehenengo pelota. Bai. Eta pena, lautanto jarraien egin ez zuten, baina bueno, Urdinen etenaldiak bere fruitu momentu. Sakea baina eta pezetxearen. Sakez, tanto bakarra egin da partidu honetan, bera baina eta pezetxeak egin du. Atera Sakea, Egigurenek ezkarra ez erantzun. Apezetxeak eri zotako biparetako, Egigurenek jaso. Landak, lautik indartzu zeratu. Bernaolak bostarritik. Landaren pelotaka da bikaina. Erreboto ondotik Bernaolak eraman. Txokoan, apezetxeak. Bikain. Jaso Bernaolak. Ez du gozatu. Bigarren moda dio Landa, baina ez dut tala izan denik. Landaren bolea huts. 10 eta meretzi. Aukerako izan du apezetxeak. Landa ziren, bigarren motean niretzak garbi izan da. Niretzako garbi, lehen bizikoan garbi. Bai. Eta gero apezetxeak esku izan du, tanto amaitzeko aukera, baina ez du... Eta Landa bolea zela. Eta pilota apurtu tela? Aritxo ateratzen du, esteriko. Bueno, mezu batzuk iritsi dira. Bate dio finaleko partidu ederrak. Eskerrik asko organizatzaileei, pelotariei eta baita ere komentatzaileei. Lana sendoa denon partetik. Apezetxe eharki dabil, nahi duena iten. Ara, begira, San Franciscotik dio, Jose Maizek, partikular ikusiz, eskerrik asko, Jose Maiz. Herrereko Igeri Lukutik, goizuetatik, goizuetarrak animatzen aupa umore ona. Eskerrik asko. Eta mezu gehiago bihatzen baldin baituzu, guztu irakorriko ditugu. Eta bai! Zabalera Egigurenek Landak ezin. Erratatu hasier. Bikaina. Egiguren erakusten jogatzeko dagoela. Eta arrabutetik ez ze pelota eraman duen apezetxeak, Altura askorik ez dion baina ikusi askoan ongi sartu dela. Eta hemen, bueno, atletiarentzako beti da dantzaiak horiek, zabaleko horiek eta... Hasier mundialak, lagokoan hemen zinen, Cardiff zen genuen, gero izan ditugu Andaluziatik, Extremaduratik, Levante aldetik, eta orain begira San Franciscotik, partiak guztien. Ze ondo, eta gu hemen. Bueno, mundu guztitik. Gu hemen guztan ere guztien moginak, Leku guztietan guztu bainaki. Legoan zure arrebari komentatzen nian, behin boizera joan nintzela eta izan zidateni partida komentatu behar dek eta komentatuko eta euskeraz komentatu nuenik eta Xabir Berrueta Estatu Batuetako Federazioko presidenteak arekin inglesez da ala hemen genuen, Estatu Batuetako eta pelota zale guztientzat euskeraz eta inglesez partida. Bai. Eta orain komentatzen dituela, asteburu honetan Mallorcan pelota partidua jogatzeko dira. Jokatu berretzu? Ez, nik ez. Iñaki Litzaso eta Urmeneta. Mallorcan? Bai. Ze ondo. Oinatuen gotxea eta Aranguren aurka. Guk guztora komentatuko genuk handik ere, Asier? Bai. Hemendik ere erigeran bezalazia. Haze tanto ikusten erigeran. Apezetxeak aukerako pelota indartzu azeratu. Boleaz Bernaolak eraman. Apezetxea beste aukera bat. Ezkerrez Bernaolak txokoan.
Apesetxea jaso zeratu. Bernaola bolea Zabalera. Apesetxea jaso. Bernaola lerrekin da dago Mañariko pelotaria. Eman ezkerrez. Landak ere ezkerrez. Lauterritik Bernaola. Bernaola ingero. Nekearen lanak. Iñaki ikusten zen aurreko tanto ere utxalak hausi eman du eta nire artean egiten Egurenek sartu beharko du eta azkenean gora joan zego. 30-11. Ba, nioen entzule horri ikusi duzuzue irakurri ditugu, mezu batzuk, oso urrutetik era bai. Zerbait komentatzen egin mezue, guk guztora irrikiz zuek diozena komentatzeko. Eta bat azeri interesan zaigu, nondik ari zeraten Antigoko finala, bere 75. edizian jarritzen. Apesetxearen sakea Zabalera. Bernaola zeitik, barruan. Landa, lauaren kuadrotik. Egurenek ezkerrez airez. Landa, iruteritik, oso ondo. Bernaolak ezkerreriz erantzun. Apesetxeak luze. Egurenek txakoan utz. 25-11. Egurenek aldu duen bigarren pelota. Hona ipaik ez duela Asier. Aurreko partida 30-11 eta buelta egonda. Honek ez du trozarik hemen bueltarik egingo denik. Ez zatak irutzen Iñaki. Sakeako izuta Lorentzat, gaur bigo izuta hemen finaletan, bi apesetxea elkarrekin zer ikusirik ez dutenak. Gizutetik jende asko etorri eta txalokatuz, lehiatan sakea. Erantzun, Bernaolak, Landaren pelotaka da zera, errebotera doa. Bernaolak golea zeraman. Apesetxeak Zabalea luze eta botatu da. 22 eta 11. Ederra, ikusi hori egun finala, ikaina. Ba, Asier, markagailuan aldea handia, baina nire aldetik esan ditut, niri asko gustatu dela gorrien partidua. Bai, Iñaki, niri gustatzen lauena, esango ditut. Irutzait bikote gorriak ikaragarri jogatu dela, perfekziotik gertu, eta urdinak ere berea eman dago aztela etxea. Kamiseta ongi bustita, duten guztia eman da, eta harro joteko moduan dira, berea eman eta aurkaria gehiago denean, esku eman eta etzeo besteik. Baina lauen aldetik final ona irutu zait. Asier, lehen esan dugu, gero afari daukagula. Badakite oraindik ere afarirako asko falta dela, eta nahi bali mazu, gultatxe bat eman, kafe bat hartu, dopitxe bat hartu, lasai. Ni protagonisten bila noa. Perfecto, Iñaki, gigarte. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, eguneko eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu da segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Bultza, ondo! Bultza, hori! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Oi! Euskara, bihotzetik Espainetara. Bueno, gurekin irabazetako bat, baina da pesetxea, arratsaldeon, zorionak. Eskerrik asko.
Aza partia jokatu duzu. Bai, Unaxek asko... Gaur bai, zuri kostatu egiten zizu, rekonozitzea ondo jokatu duzula, baina gaur bai. Bai, gaur, ni izateko gustora. Ni oso exigentea naiz nire burukin, eta gaur gustora gelditu nahi. Zaila izaten da, baina gaur bastante gustora. Bueno, beti galdatzen diazu, egindako zenbat, galdutako zenbat, egindako 14, galdutako bakarra. Bueno, hori gaur ongi ez, aurrekon 6 galdutako, gaur bakarra, oso kontentu. Bueno, duda bazen ditun, lehenko egunean, larun batean, arabe arrezala tokatu zen, beste arremediorik ez zegoen, utzi beharra zegoen. Eta dudak eneuzkan guztien ez jokatuko zen, ez zaizu gaizki etorri finala gaurko egunera kartzea. Ez, aurrekon larun baten ikaragarrizko gokintorri nintzen jokatzea, ez? No, gaurre bai, ez? Gaurre ikaragarrizko gokintorri naiz, disfrutatzea atere naiz, eta hala xin dut. Eta pelota zalea, ze gustora zegoen da ze gustora utzi duzuen? Gustora, bai, utzio, ikusi dutenakin espero kontentu dotea. Bueno, etorri da baitere, zu profesionalekin tarteka bazabiltz. Azpekoekin tarteka bazabiltz. Bai, tarteka entrenamentun batzuk. Bai, eta Jona Bezitxere etorri da, badakit oso gustora utzi duzula. Bueno, kontentu ez, oso gustora utzi badut, bera kontentu badu nire bai. Ilusia horixe da, za? Egun baten pausoa ematea eta profesionaletara pasatzea. Ametsa ez, nik uste pilotari guzti duen ametsa dela hori. Eta, pues horren espero ongelditxuko haber lortzen duen egunen baten. Binat, historikoa izan duzu zure gitare hemen Antigon, urte askotan jokatutakoa. Zer referentzia zenitun etorri aurretik, ze esaten zizun aitak Antigori buruz? Asko hitz egiten zian Antigori buruz, esaten zuen. Asko gustatzen zin frontoi bat, zela bera asko defenditzen zuen pilotari bat omentzen eta eskuinak ingatza zaukina. Eta hemen asko defenditzen mazo eta tantoa ez baizte bukatzen oso zaila partidua aurrera tetzera. Eta gainera eskuinak ingatza zula, pues rebote batzuk sartzen omentzitun eta hori esaten dit. Eta aurrelari entzatze hona den hau, Bai, ni oso gustora itzen naiz frontoi honetan. Txikitxaka horra aurren pilotare zaila da atzetikan kentzera, aire asko jo behar da eta aurreko pilota asko gelditzen da eta ni oso gustora ibiltzen naiz. Unas landak ere gaur oso ondo jokatu du. Bai, ikaragarri. Oso ongi haitu da Unas, ezin jobe. Eskerrik asko baina, zorionak. Zuri. Aber, Unas, ez kontatzen dugu ma. Unas, landa, Arratsaldeon. Bueno, txapeketan duda batzuk, denetik izan duzu, partidu ona, partidu txarra, gaur finala oso ona. Bai, zuzan bezala, txapeketan zehar gora berakin bezala. Bueno, gaur, nik uste neko ongibiliztela, guztak dutena partidukin, eta nik uste bai binatabiek oso ondo jokatu dula. Partidu komplikatu zen, hasi aurretik, baina jokatu zuen mailarekin, ezin besteko zen irabazteka. Bai, lehen dikane, gaina hauen partiduak jokutuen eta ikusita, barekin lan askin bergen nula ez, eta behek oso erregalo gutxi iten zituzten eta segi. Eta bai, egin dugu, guria lan hain eta ongi ategu eta pozikan. Beinatekin komentatzen nuen beste erremediorik etzagoela, ez dakit larun batean zer mozen gozinen. Larun batean ezintzen jokatu, hala tokatu zen, kantxa zegoen bezala, zegoen girorekin, asteazkenera ekarri da, zer boz etorri zaizun? Bueno, nik uste normal, bai lan bat intaga hor bai mentalizatuak tope, finala jokatzeko eta momentuan pena, ez? Ja, hainbeste egun mentalizatuak eta prepatzen finaleako, ezintzen jokatu zuzantu bezala eta gaurko prepatu torrik eta ongi. Kalterik esan nuen, kalterik ez dezuela egin, azazken aldekartzen. Ez, kalterik ez. Gaina ondo eta iguzak, kejik ez. Bueno, komentatzen nuen Beñeta Pezetxarekin, bera azpekin ari dela, zu baikorekin zabiltzen entrenatzen. Bai, entrenatzen eta ditzen baikokin eta gustoa, bai. Egunen baten, Beñeten ametsa bezala, zureare da, egunen baten, aukera emanezkero, profesionaletara pasatzean. Bai, hori, txikitatik hortan pentsatzen ez amets bezala eta bai, hoxe, hortako lanian. Hala suertatzen den, eskerrik asko, eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, bigarren partiduko gora berak hauexek, laster izango dugu hirugarrena, Amiano eta Pezetxea beste bat, oraingoan Antxon izango dugu, Gerriko Gorriz, Fernandez Herrioxarra eta Oliden Oriotarra Gerriko Urrinez, beroz ariketak egiten oraindik ere pelotariak, laster batetan zuekin gara, ez urrutira joan.
pres, Bueno, eta... Bueno, Antigoko torneoko hirugarren partidua, hirugarren finala eskaintzeko preste gaituzue. Bi final jokatu dira, bata oso markagailustuarekin erabakiena, emakumezkoena, Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeanok irabazitakoa, 23 eta 21, Leire Garai eta Andrea Kapillaren kontra, eta bukatu berri den promesa mailakoan, Beñata Pesetxek eta Unax Landak irabazi dute, Iker Egikunen eta Ingeru Bernaolaren kontra, 22 eta 11koaz. Ikusmin handia piztu duten partiduak, ikusmin handia piztu duten finalak izan dira, esango duke, zalantzarik ez daukat, jendez lerko Antigoko pilotalekua, eta ez dakit, gero ze pasatuko den, baina beti jendeak gehien espero duena, hirugarren partidu izaten da, elite mailakoa, primerakoa, lehen zioten bezala, lehenengo mailakoa, eta horixe aztetik gertu dago. Unaian nien dago, Antxona Pesetxea, Gerriko Gorri zitugunak, Jorge Fernández Aratzoliden, Gerriko Gorri zitugunak, bi pelotari Gipuzkoar, Aniano Irundarra eta Oliden Orietarra, bat Herrigesarra, Jorge Fernández, sekulako txapeketa zutatu dena, eta nafar bat Antxona Pesetxean. Eta zozketa, badakizuet, beti zaten dugulamento horreman zehar, batetik janari edariak, eta bestetik portuetxe etxeak ematen ditu nafariak, ara hor nondik zein tokatuko eta koizotar bati. Ara hor zein tokatuko eta Pesetxeak bati. Eta ara hor zein tokatuko eta gainera portuetxeko Jose Superurena,
bere garaian, erremotista, peloteri izan dako, eta portutxotako buruetako bat, Aranoko abera, bere lagun bat tokatu zaio, eta noski denok pasa. Hemen azkenerako garbi dago, Antigoko torneoa familia bat dela, pelota zale asko direla, egun bat eta bestean biltzen direnak sarritan bat izaten gerela, baina, bueno, hirugarren partida hasi aurretik, Amian apetetxea, Ferrone Soliden neurketa hasi aurretik, gonbidatu oso berezi batekin, aurrera goaz. Arratsaldean guztiei, joan den larun batean jokatu behar, Antigoko torneoko finalak, 75. edizioan, handiko nuntzen egun pasatu dira, ordu askoz pasatu dira, ez genekien noiz jokatuko ziren finalak, baina ja larun batean bertan adierazten genizuen finalak gaur, asteazkenez jokatuko zirela, arratsaldeko 6etan jokatuko zirela. Ez genekien ze guraldi egingo zuen, espero garen honen egingo zenuela, ondo egingo zuela, ez genekien ze jendek erantzungo zuen, Jesús Mari Rubio, Antigoko pelotazaleok elkarteko presidente, arratsaldeon. Berdin, arratsaldeon. ¿Quién nos iba a decir el sábado, con el tiempo que hizo, que este miércoles hubiéramos tenido este tiempo y que este miércoles hubiera tanta expectación como la que hay? Gente que no devolvió la entrada, gente que está esperando y todavía más de 100 personas cuando está el frontón lleno que están esperando a entrar. Sí, la verdad es que lo del tiempo, aunque era prácticamente imposible creerlo, estaba anunciado buen tiempo, pero vamos, con lo que estaba cayendo aquel día, vamos, el sábado, era imposible pensar que se podía realizar eso. Y luego en cuanto a la gente, la verdad es que no esperábamos que iba a haber esta respuesta, porque es que se va a llenar, bueno, el frontón prácticamente está lleno y todavía tenemos una cola impresionante, no sé. La gente se va a tener que marchar sin verlo. Jesús Mari, teníamos una incógnita el sábado pasado, decíamos que habría que llegar a un consenso entre los pelotaris, a ver cuándo se jugaba la final, porque había pelotaris que tenían compromisos con Lezo, con Oñate, con otros torneos. Sí ha habido problemas, pero se han solucionado casi todos. Sí, la verdad es que se ha solucionado gracias a la buena voluntad, fundamentalmente de los pelotaris, ¿no? Que han hecho sus enjuagues para atrasar algunos partidos, algunos compromisos que tenían, moverlos de fecha y bueno, y jugar pues en algún caso pues 2 días seguidos y tal, ¿no? Pero sí, gracias a la buena voluntad se ha arreglado muy bien el tema. Mira que no voy a decir que haya sido problemático organizar las finales, porque ha sido histórico en el Antiguo el 8 de septiembre, el 9 de septiembre, se pasó el último domingo de agosto, se pasó el último sábado de agosto, pero ¿quién iba a decir que jugándose un miércoles hubiera tenido esta respuesta por parte de la gente? Sí, la verdad es que no esperábamos esta respuesta, ni de lejos, porque ya se ha pasado el periodo vacacional, entonces la gente ha empezado con sus trabajos, entonces a las 6 de la tarde, un día de labor, no es esperable normalmente este aluvión. No quiere decir eso, que dentro de unos años se vaya a decir que se vayan a jugar los partidos un miércoles. Ay, vete a saber, dentro de unos años no sé lo que pasará, no me atrevo a vaticinarlo. Bueno, Jesús Mari, el caso es que están todos los pelotaris, todas las pelotaris que habían conseguido el puesto para la final, y eso es lo mejor que le puede pasar a cualquier torneo. Sí, efectivamente, eso y luego ver las gradas como están, pues la verdad es que es lo mejor que le puede pasar a un torneo, efectivamente. Ahora que salgan bien los partidos. Es que recasco, Jesús Mari, suerte. Suri.
Eta bueno, hau da, elite mailako finala. Hemen da, lau pelotaria zain. Bueno, mentxe gaituzue berriro, Antiguoko pelotan txapelketa, ja, azkenean dauko. Azkenetan ez, azkenean. Partidu bat bakarri falta da. 75 berrizia bukatzeko. Benetan 75 puntu ederrak izan dira. Izan ditugu liburu batera aurkezpena, bertsolista guzti, izan dugu musika omenaldia, izan ditugu argazki erakusketak, pelotalokaren historia, delitik izan dugu, eta nola ez, partiduak, gauzarik importantena partiduak. Orain arte, finaletan 2 partidu derri ikusi ditugu, bata emakumezkoena, Olatz Arrizabalagak eta Leire Galeanok irabaziteko 23 eta 21. Leire Garai eta Andrea Kapellanen kontra, promesa mailakoan Beñata Pesetxeak eta Unares Landak, Iker Egigunen eta Ingeru Bernoli irabazitakoa, eta azkena, Asier Arteagaren lagunak. Unai Gamiano Antxona Pesetxeak, Jorge Fernández eta Aratza Lidenen kontra jokatuko utenak. Asier, ze pasatuko da zure lagunen arteko partidu enten? Bueno, ez dakigu ez, azkenean urdinek hasiera, bi bikotek, hasiera txarra mantziten bien txapelketari, biak ala biek lehen partidan. Lehenengoa txarra, eta gero nola joan diren mejoratzen bikote bat eta bestea. Eta bi bikotek esango nuke, lehen partiduan, bere aurpegi txarrenak utzi dutela, eta gero beti gora egin dutenak, eta momenturik onenean iristen dira laurak final honetara. Así que, ikuskizun eder bat ematen diguten. Ez dakiz zozketa begiratzekotan izan zeren, Asier? Niko egin nire azte begiratu, Nik begiratu dit, baino... Badakit Bazkari Afariak guztutako bat, apesetxea bat ditokatu zaizkio. Ara, ordu netziok, Iñaki. Baina badago, gehiago, badakizu. Gazta eta eragia eta ez dakiz eta edariak eta horiek gero begiratuko ditu gordoan. Nik uste ja, ez diat ikusten hemen, nik uste ja eaman dizkiela. Bueno, gure kronometroa martxan. Eta 3. eta azken finala hastera doa, hasi-da. Ezkerrez esakea, hori denek ezin erantzun, bat eta huts. Erantzun bai, Amiano apesetxearen zen. Goiko txapela bete-betean. Amiano esakez egindako lehen. Amiano beraren nola nakoratu den leheneko partidu zen. Asko. Justo da maten dut izkera, zerketan zen. Hau, baiko den deko. Zier? Bai, nire nabil benekin pesetzea fizikoen dugu eta entremendu duzente dabil azken baikorekin egiten. Eta egia esan, ikusi zaio ezker berezi baduela, Ni uste afizionatu mailan orantxe bertan dagoen ezkerrek bizienaren jabe da, eta horri bere frutu gateratzen izkera. Lehenengo tantoa sakez egindakoa, 2 eta utzekoa Ferrandezek gola botatakoa, 2 eta utz gorriak irabazten. Ezkerrez apesetxeak. Ezkerrez Olidenek. Antxona apesetxeak. Pelota bila Ferrandez laugarren kuadrora. Bost erdian apesetxearen pelotaka da bikaina. Berton jarri du. Zeitik Oliden. Apesetxea bostetik. Errebotera doa. Olidenek ezkerrez oso ondo eraman. Amiano jaso. Oliden. Antxona apesetxea bost erditik. Oliden. Gora. Nor baina nor aritu dira lehen 3. tanto honetan. Baina pixka presaka, Oliden, hor dominatzera pasen nahi zuen, eta lan gehiago egin behar dago. 3 eta huts, sake azkar zerdiak dira, Amiano jaso. Olidenek 3. kuadrotik ondo atzeratu. Amianok azkarrez ezin, 4 eta huts. Oso bizi, sake bizia, eta gero ezkerrez, pilota oso zaila jarri dio Olideni, arrimatu da. 4 eta huts. Atzean egindakoa, Amiano. Oso abiedura hondiz hasi den partido, Asier. Bai. Eta Amiano tanto bukatu eta segituan. Eta beste bat, 5 eta huts, oraindik eta bizkorrago. Bai, 5 Sakez Amianok egindako bigarrena, 5 eta huts. Bai, 5 eta huts eta egindako bakarra, Amianok atzen egin duena. Gainetako lauak urdina galduak. Hiru Olidenek. Sakez eta jokoan bat 3. Hori da. Sake Amiano. Hori joa, irundar ezkertia. Ezkerrez Olidenek erantzun. Amiano zabalela moztu. Ferrandez jaso. Amianok botere egiterritik. Olidenek atzeratu. Golea zapezitzea. Ferrandezen pelotaka da, errebotera doa.
Boleaz apesetxea ondo. Fernandezek eskerrez. Apesetxea gotera zeigarren kuadrotik. Oso bizi errexorra ere. Oliden. Boleaz apesetxeak. Eskerrez Fernandezek zabalera. Amiano jaso. Eskerrez Fernandezek azeratu. Apesetxeak duda izan du, aire sartu botera azkenean. Fernandezek luzak jokatu. Apesetxea lautik jaso. Fernandezek eskerrez atzera. Apesetxeak ezin. Bat eta bost. Meritoa Fernandezena. Zalantzarik gabe. Lehen pilotak izan dira Fernandentzat eta ikusi da bizi dagoela. Eta txistulariak hemen ingurua alaitzen segitzen dutela. Eta auzoan ere ondo dakit, auzoko laizelako pelotazaleak zenbat eskertzen duten olak giroa jartzea. Pelotazaleak eta pelotazaleak dira. Bai, eske hemen ez dagoelak ze pasatzen da auzoan. Ez dakitenak finala horiek. Eskerrez Amianoren pelotaka da, Boleaz Fernandezek eraman. Amianok eskerrez txekoan, Fernandezek jaso. Eskerrez Amianok atzera. Olidenek Zutamanos. Eskerrez Amianok atzeratu. Oliden zeitarrian. Utzi Amianok. Eskerrez apesetxeak. Zabalera Fernandezek. Tatu aderra. 2 eta 5. Antxo elektrikoa. 2 eta 5. Zakea Fernandezentzat. Darrio Zarra, zakea Zabalera atera du intentzio guztiarekin. Apesetxeak erantzun. Bikain gainean. Oliden. Apesetxeak. Oliden eskerrez. Apesetxeak bostetik, oso ondo. Oliden ezeitik jaso. Utzi Amianok. 3 eta 2 apesetxearen pelotaka da rebotera doa. Boti Boleaz, Olidenek, ezin. 6 eta 2. Eta apesetxeak azaleak ekarri ditu, goizu taletikan. Ba, irene komentatzen genuen. Animo faltarik ez du? Batetik bineta apesetxea, bezetik antxona apesetxea, ba, bueno, zatozen ezkero, ba, nahiago herritarrek irabaztea. Noski. Sake Amianok, 6 eta 2. Erdi atera du sakea. Olidenek erantzun. Eskerrez apesetxeak. 6an Oliden. 6tik apesetxea. Fernández. Eskerrez. Erra pelotaka da Amianoren arrebotera. Olidenek oso ondo eraman. Apesetxeak utz. Ez zuen da. Antxona apesetxearen zapelota horrek ezertze ere. Gado bizoetarrak. Opari polita utzi du Amianok, 3 kuadro hortan kantxe erdian bikaina zen. Eta ezoikoa, apesetxeak pilotaka da hori galtzea. Bueno, asier ez dugu materiala bat ere komentatu, ez nesken partiduan, ez probeza mailakoan, oraingoan ez ez. Seinale hona. Hori askotan entzunet, materiala ez bada komentatzen, seinale hona, ala da. Eta partida gainera hona gateratzen badira, hobea. Bai, nik uste, hots ederreko pilota direla, eta zen dutela. Nik uste, Hala. Ez lehezni egokien hori izateko, baina pelota egokiak iruditzezkit. Jokoa hobetzen laguntzen dutenak. 7 eta 3, Olidenek galdu duen pelota izan da. Bai, galtzei, xamarrexek egin dio horitarrak. Bai, 2 pelota galdu ditu. Partida hasi baino ez denan egin, 7 eta 3, Oliden sakea jaso. Amianoren Boleaz txokora, Fernandez jaso. Amiano luze, Boleaz Fernandez. Eskerrez Amiano Zabalera minik egin gabe. Fernandezek azeratu. 5 herrian apesetxea. Arrimatutakoa. Bostetik ondo batera Olidenek. Eskerrez, Zutamanos, bikaina irundarrak. Zutamanos baita Olidenek. Amianok atzeratu. Eskerrez Oliden. Amianok txokoan. Olidenek jaso. Apesetxea Zabalean. Bostetik gora. Apesetxeak galdu duen bigarren pelota, 4 eta 7. Bai, eta asirenetan apurra da, batez ere hori dira, baina bilatzilariak normalean pilota oso gutxi galtzeko dira, baina ohituta gaudena baino gehiago galtzen. Fernandezen sakea Zabalera.
Apesetxeak erantzun. Ezkerrez Olidene jaso. Ezkerrez Apesetxeak, ezkerrez Olidene, Amiano barkatu, gora. 5 eta 7. Ba, bueno, hirugarren partida honetan hasiera ez da haino izaten ari, aurreko bietan partida hasi eta bukatu izan dira zoragarriak, orain honetan, ba, bueno. Hasiera pixka bat patxala. Fernandezen sakea. Apesetxea sakea motibo lehaz zeratzen. Soka moztu Fernandezek. Apesetxea bigarren motean. Bai, garbi. 6 eta 7. Garantzen hirugarren tanto. Irabazten egon dira hasier, 5 eta 8. 7 eta 3 ere bai, tanto batera torri gira aurrina. 6 eta 7. Hau da, pelota zareak esaten den beste gauza bat. Ze ondo. Errepikatu kaila dut. Bai. Ze ondo, Errealizazioak egia esan, lan bikaina egiten du. Apesetxe ezak erantzun. Ezkerrez Olidenek. Jartzera joan da. Lauaren kodatek Apesetxeak. Oliden bostean. Ezkerrez Apesetxea. Ezkerrez Oliden bostetik. Amianok lauaren kodatek, luze. Boleaz Fernandez. Iretik Amianok, ez dakit zer egin egin zuen, baina justu horixe zuen egin. Baina gora botadu. Zazpina. Bi pilota garaian, gora mazizkoenak eta... Utxarte txiki bat, peloteriek erabaki dutena. 6 eta 2, 7 eta 3 egotetik, berdinen daude, Zazpina, beraz, aprobetxatu dezagun. Pelotalekoan dauden bapesak ikusten dituzue, Txapazkian dagoen ogi berri ere bai, aldizkarietakoak ere bai, baina gehiago ere bai ditugu eta bitzen aipamena egin behar dugu, adibidez. Auzoko tabernak, Jose Mari Taberna, Platero, emintxe Matia kalean, Antigoko bodegoia, pelotalekutik gertu, Danena, emintxe Antigoko liz aurrean, Gasteiz, Trikuarri, Ñan, Bentaberri, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika. Tanto jokoan markagailua Zazpina. Apesetxea sake erantzun. Olidenen pelotaka dagoena da. 6 da Apesetxea. Fernandezek ezkerrez zabalera, erra pelotaka da. Jaso Amianok. Ezkerrez Olidenek. Apesetxea 6tik. Lautarrian Oliden. Apesetxea 5tik. Fernandezek botera atzeratu. Ezkerrez Apesetxeak. Ezkerrez Fernandezek. Amiano gora. 8 eta 7 hasier. Hain ondo hasi da jokatzen nahi Amiano. Bai. Ez da normala, orain ba. Urdinak 8 dituztenetako 3 pelota berak galduta izatea ez da normala. Bai, apurda partidutik atera eta ikusten dut. Lehenik eta bain urdinak menete hasiera txarra, opari desunterekin eta orain badirudik horriek oparirik itzuti egin dizkila. 8 eta 7, sake azker boleaz Amiano gerantzun. Ezkerrez atzera Fernandezek. Boleaz Apesetxeak. Ezkerrez moztu Fernandezek. Jaso Amiano. Ezkerrez Oliden. Apesetxea laugarren kuadrotik atzera. Arrimatu pelota. Oliden jaso. Ondo. Amianok. Bikaina pelotaka da. Sotamanos Olidenek. Amianok boteratzeko almoztu. Tanto. Tortina. Bai, bueno, eramateko moduan iritsi dela ditu zait, Fernandez, baina ezin izan dugu. Sortzina. Bueno, partida esango dugu orain ezten dela, amalaura. Hori da. Elkarri hori da. Ea, xierro, mamoztera. Edo ez dakigu, amazte da. Hori da, lehenekan ikusi dut. Saka Amiano katera, arrebotako zuelo ondora, ondo erantzun Olidenek. Amianoren pelotaka datzera, indartzu. Tanto. Hori bai ez da bolera materik. Bederatzi da 8. Hemen Antiguan badakigu errebotera sortzela ez dela intzaila, baina alare pelota zaleak asko eskertzen du. Eskertzen du. Bai, errebotera bialtza eta errebotetik botatzen dena gehiago. Bai. Amianoren sakea. Oliden jaso. Ezkerrez Apesetxea. Oliden zabalean, 6. kuadrotik.
Amiano girutarritik. Ezkerrez Amiano. Apesetxeak. Atzeratu. Oliden. Errebodeko segundotik ezkerrez eraman. Amiano luze. Olidenek ezkerrez oso ondo jaso. Apesetxea bostetik. Oliden zeitik ondo arrimatuz pelota. Ezkerrez Apesetxea. Zeian Oliden. Apesetxearen pelotaka da. Olidenek bote txarra egin dio, baina meritua Apesetxearena. Bai. Pena izan da zen ondo jarria zen. 10-8. Baina bosteko hortan zerbait harrapatu du eta ez dio demorarik eman Olideni. Pena. 10-8. Sake honai Amianok. Sakearekin bi egin ditu. Boleaz Fernández. Ezkerrez Amiano. Aire zondo Oliden. Apesetxea lauaren kuadrotik. Boleaz Fernández. Apesetxea jaso. Ezkerrez Fernández pelota kada ona da. Amianok ezker boleaz gora. Ezker bolea ere neko... Meritua Fernández. Bai. Neko zekina izan da. Nik uste barruan bazen ere, agian falta emateko modu egiten dela. Atxikia. Ze pasatzen atxikekin, zier? Ja ez dago atxikirik? Dana libre da? Atxikia egon badago. Bai, baina hori izan egin. Iregokon ere... Eta, nik uste... Peinarekin azena gora bera gutziren, Bai. Badekite epaia kortarako daudela eta ikaz egin behar diogula, baina bueno. Bai, Apesetxea boleaz galdu Amarna. Epailei autoritate gehiago eta autoritate babes gehiago martxelean personaldutik, behien erabakiak. Hala ikusten bali maute, esamarra daukate ala izan. Beldurri gabe arbitzaten. Beldurri gabe. Hori da. Amarna! Askotan ikusten ditugu baita ere, pelotain aldetik atxiki egin eta postak eman ezkero, gero... Gero ezin den egin da xier pelotaren artean kantxan azarratu. Hori da. Epaiarekin izarratu nahi bali mazu, baina pelotariarekin ez. Ezkerrez Amianoren pelotak adona da, Amarna markagailuan Olidenek eraman. Amianok botera hirugarren kuadrotik. Boleaz Fernández kanpora. Hemen ez tekin jo gehirazen Iñaki. Amarna, partida. Bateko pariak, besteko pariak. Aurreko bi partidutan. Esta partiduan, Aurreko bi partidutan ikusi zutugun opariak. Orain denak hemen ikusten gara. Begira, xier, sakez bitanto egin dira. Galdutako 10 daude. 12. Zokoan beheratzi bakarrik egin dira. Gauza dira metera, finala, asira, kaskarra. Ez da partidora iztuten ari. Markagailuan emozia daukago, baina ez da partidora iztuten ari. Olidenen ezkerka da. Ea zuzen zizkun. Amianok ezkerra boleaz eraman. Zabalera Fernándezek. Boleaz Apesetxea. Fernándezek azeratu. Apesetxea bosteretik ezkerrez. Utzi Fernándezek. Olidenek atzera indartzu. Apesetxea zeiderritik. Eskuinez Fernández. Apesetxeak ezkerrez aso. Fernándezek arro atzera. Gora! Pelotaleko honen ezker horma nahiko irregularra. Ez da konstantea ezker horma hortan. Ezker paretan laugarren kuadroen arte, 10 metroko altura baldin baduka. Gero erdira dator, 5-6 metrora dator, hortxe lauterdian eta hortxe jodu zarea. Eta galdutako pelota guzti. Apesetxeak eskuinez azeratu. 12 eta 10 gorriak. Amian Apesetxea irabazten. Ongi arat, haze pelotaka da. Oliden. Apesetxea bostarrian. Kantxa erdian Oliden. Arra pelotaka. Boti boleaz, Antxon Apesetxeak eraman. Fernándezek moztu. Amianok lautik jaso. Olidenek lautik atzeratu. Bueno, tanta ederra da, Iñaki. Apesetxeak ezker ere zeraman. Fernández, irutik zabalela moztu. Jaso Amianok. Bosgarren kuadron Oliden. Bosterdian Apesetxea. Eskuinez Fernández. Ezkerretik Apesetxeak. Laugarren kuadrotik Olidenek atzeratu. Apesetxeak utz. 11 eta 12. Baina, bueno, tanto gustatu zait. Bi atzeleria nor baino nor baditu dira, aurrelerak serio.
eta azkenean, bueno, ezker paretan jarri duen Olidene jarritako pilotaka horrek. Eman di tanta urdin dira. 11 eta 12. Den airean. Erdi ateratako sakea ondo erantzun Apesetxeak. Olidenek atzeratu. Apesetxea bosteretik. Ondo Oliden. Ondo Apesetxea. Fernández hirugarren kuadroan, inbertsu atzeratu. Airez Apesetxeak eraman. Fernández bolea txokora. Olidenek ezkerrez jaso, adarra pelotaka da. Erreboteatuz. Eta eraman! Azte pelota jaso dut Olidenek. Azte pelota arazo eraman dena. Beste bat, ez zuen behitu zapai aurruti. Hau ezin Olidenek eraman. Amianoren meritua. Bai. 13 eta 11. Ezker eskuin, errebotera, lehenik ezkerrez, gero eskuinez. Lehen du duzan dugu asier, ez dela partidu ona, baina tanto batzu daude. Bai. Nik uste ari direla sartzen, eta azken bitantoak onak izan dira. Zake erantzun Olidenek. Apesetxea lautik atzeratu. Errebotako zulu ondotik eraman Olidenek. Olidenek atzera. Airez, ezin. Olidenek, meritu Amianok, mina handia egin duelako, atzea jarritako pelotarrekin, irutantoko aldea, Xier, 14 eta 11. Nik uste justu aurreko pilotaka horrek lauterreko marran harrapatu du, eta normala baina gehiago ibili da pelota hori, eta horre egin du mina, eta ondorengoan ezin eraman Olidenek. Ez dakite mezuren bat bidali zuen, ez duzuen bidali. Begiratzera goaz, aber azken aldi honetan norbaitek zerbait esan digun. Ez, oi hartzun dik lehena bidaliteko mezuak, haupa binet eta unaz. Bonito partido desde Barcelona, lo estamos viendo, eskerrik asko. Goizuetako Motzane tabernatik, kamelak imatera, Apesetxea animatzen, eskerrik asko. Haupa adatz, bide beste batek. Ba bueno, mezuren bat bidali nahi bali mezue, lase bidali. Amiano sakea, 14 eta 11. Olidene kanpora, 15 eta 11. Bai, eta orain ez zerra hundirik egin gabe, abantaia politia berriro egorri. Lautondoko aldea, beti dauna, baina zenbat eta aurrera joan, hobea. Amiano, zake ateratu. Zotaman Euskarontzen erantzuna. Apesetxea bostutik. Fernández. Goleaz Apesetxea justu iramen, aukerako pelota Fernándezek. Bipoletakoa, bueno. Goruntzatera, baina efektua gatik, ez da txapa. Arraro ikusi dut, pelota nolatzea den gorun, eta zen dubi. Garbi atera gora, baina sartu efektua gatik. Txopek ez duenelako ezar esan, ni baino beto jarrita dago, ez zen ezar izan. Ezkerrez Amiano zeigarren guadatik. Ezkerrez. Hau da, eman beharra. Olidenek ezkerra ere zeraman. Amiano bitik indartzu atzera, rebotera doa, Olidenek ezin. 16 eta 11. Oso no Amiano, Oso bizi dago, bizi. Hor momentu baten ibilian astuta, pilotaka batzuk horare joan zizkio, baina ikusten, ezker horretan brillo berezi badago eta ezker hori sartzen duenean ikara bezkoen egiten du. Jokoan 3, ez, jokoan 6, sake ziru guztira egindako beretzetan da. Hortza okerako pelota Amianok, atzera, aire Olidek eraman. Amiano txokoan moztu, Fernández jaso, Apesetxeak lautik. Osaldu berura, Oliden. Ederra duk. Olidenen pelotaka da. Ederra duk. Boti boleaz, Apesetxeak eraman. Fernándezek atzera, Apesetxeak boleaz. Fernándezek aukera. Hau ere atzeratu, errebotera doa. Errebotera garbia. Errebotera duz Apesetxeak, ezker oso nazioan. Fernándezek aukera atzera, kontuz, ondo liberatu da. Apesetxeak ezin. Fernández meritua. Bai. Elektrikoa da, mutikoa, Aipatzen genuen Asier, ez da partidu gona, baina tanto batzuk oso honak ikusten ari gara. Bai. Regulartasuna falta zaio. Bai. 3, 7, 12 dira galdutako pelotak. Bai. Eta jendea pelota gozatzea ikusten da. Asko gozatu du aurreko bi partidutan eta horren honetan ere gozatzeko goz. Hori da. Apesetxeak 6-tik. Olide, bote txarra egin dio, txekon jarri du.
Ezkerraz Amianok. Hori denek ezkerri zeraman, ez da txarra, Amianorentzat botera jokatuko du txokoan. Jaso Fernandezek. Apesetxeare aurrean da, iruteritik Zabalera. Hori den. Amianok bolea txokoan. Fernandezek indartzu atzeratu. Apesetxeak goti bolea. Fernandezen merituan. Bai. 13 eta 16. Orain honetan goiti bera jodu eta zuzenean bera joan zuen. Eta zeinen garrantzitsu den, tantoa dominatu duzunen, aprobetxatzea, bukatzea ez da ere, azkenen tanto dominatzen duenak, lehenago beranduko pelota aurrean izaten du, amaitzeko aukera bikainarekin, eta hori ikusten dugu, askotan ez jarri edo gozatu gabeko pelota horietan, dominio aldatzen dela eta hor aldatzen dela, tantoaren ekimena. Diana Garridok idatzi dugu La Puebla de la Barkatik, Aupa Fernández dio. Jon Eskurrak, Aupa Eratz eta Aupa Fernández. Felix Eskurrak, frontoi berria noizko alkatari galdetu hor dagoela. Bueno, frontoi berririk ez da dongo. Frontoia dagoen tokian mantenduko da, bakarrik aldatuko irek izango dira Armailak. Hori da, frontoi berritua. Hori da, Armailak berrituak. Errebotea azker pareta, frontiza, dagoen tokian nengo dira. Armailak eta pentsatuz, tetxua ere bai. Etxitura edo, zerbait edo. Armailak aldatuko dira, baina gainerakoan frontoia nengo tokian mantenduko da. Eta Sabaia ez, Iñaki? Larun batean ikusi genituen itokina ikusi eta gero. Hori komondo behar da. Sabaia ere aldatu behar da. Bai, hori aldatu behar da. Garai bateko itxitura zen itxita irekitzekoa, eta gero hori ez dakit erdeguta edo eta dozeketu zen. Aspaldi geratu zen itxita. Bai. Gainerakoan, Asier, aire librea jokatzea ere zederra den, Bai. Goia ireki izatea zederra den. Oinatze bengoetxe asko ez duen ezela, herriko plazan jogatzea zeinen ederra den. Eta iriki edion fronte adakoa dira. Bueno, beraz, alkatarik eginez datak, fetxak, galdetu beharko genizkioke, baina pelotalekoaren itxura aldatzea datorren hilabetean, urrian hasiko da. Beraz, datorren urterako, Armaila berrituekin izango gaituzu hemen antigoan. Apesetxearen pelotaka da, markagailua 13 eta 16. Zazo Olidenek. Amianoren gantza Zabalera, kanpora. 14 eta 16. Arrastoren gainean egin dura gote esango nuke. Asier, eta bitantera torri gira. Pentsa zealdearekin, Amiano apesetxea ebili diren, 5 eta 7, 7 eta 3, 16 eta 11, bitantera torri gira. Horren honetan ere Amiano beharri gabe, pelota urtea sartu da. Goleaz Amiano saka erantzun. Fernández Zabalean moztu, tanto. Ederra. Saka resto Zabalean, 15 karruna. 15 eta 16, tanto batera. Emozio bentzat, izaten ari da. Berdinketa bakarra dugu partidua ez bi. Bata 3, markatu. 7, 8, 10. 16 garranakoa izango dugu. Saka atera du Fernándezek. Apesetxeak erantzun. Ezker Zabienek, momentuz ez daukagu berdinketarik. 17 eta 15. Amianoren sakea. Olidenek jasa. Amiano katzeratu. Olidenek ezkerrez gora. 18 eta 15. Bai, eta utxas. Olideri apuntatu behar diota, Asier. Bai, eta penaz, hortxe zauden, baina... Gain gainean zauden, baina... Hiru tantok abantaia eta garai honetan abantaia oso polita da. Eta orain ikusiko dugun tantoa oso garrantzitsua. 18 eta 15. Atera sakea Amiano. Olidenek, goian ikusi dut, goian zen, baina barruan. Apesetxearen pelotaka da. Badulekua. Olidenek, eskarren majoa, atera da, apesetxeak eskarrez ala ere. Fernández, laugarreko aldatik. Amianoren eskarbolea. Fernándezek Zabalela moztu. Azkenerako erdian utzi du. Jaso Amiano. Olideren pelotaka da. Apesetxea zeitik eman. Bostarian Oliden. Ezkerrez apesetxeak, Ui. 16 eta 18. Ez gauzka oituta, apesetxeak horrelako pelotarekin, berak ere
Apesetxeak ere Asier... Keinu berdina egin du nola lehike, hau. Bai, harrituta, bera ere harrituta. Begira, Apesetxeak galdutako 2, Damiano galdutako 4. Bi gorrien artean galdutako 9. Txokoan Fernández moztu, Jose Damiano. Bere burua saldu hor. Txokoan zeukan Damiano eta txokora boda dio. Apesetxeak azeratu, Oliden atzoraka korrika, rebotan dutik ezkerrez ezin. 19 eta 16. Eta ikusten da, pelotariak tentsioa handi dutela eta bueno, ez direla askorik gozatzen ari orko partidu honekin. Baina finala da eta irabaztea balio du. 28 minutu erantxe neurketak dituenak, 29. Eta markagailua 19 eta 16. Sake Apesetxeak. Ezker Zodien esaka jaso. Amianoren pelotak adatzera. Oliden bosteririk. Amiano pelota bila Laura. Eman ezkerrez, bikaina arreboteko zero ondora doa. Olidenek ezkerrez. Kanpora. Olideni apuntatzen dio gutxegitea. Asier eta hoia badoa. 20 eta 16. Bai. Bueno, partida nola doan ikusita, urdinak oraindik ere apur bat asmatzen hasi ezkeba aukera izango dituzte, baina tanto egin barra dute horretarako. Sake hona da. Oliden efaso, ezkerrez emozio, Amiano, Fernándezek atzeratu, Apesetxearen ezkerka da. Oliden, Zabalela moztu. Amiano, Fernández txokora, Amiano atzeratu. Oliden, Apesetxeak ezkerrez partidua 20 eta 16, lautan terrenaldearekin, gorriak Amiano Apesetxea irabazen. Apesetxeak ezkerrez. Olidenek atzeratu, ezkerrez Apesetxea. Fernándezek ezkerrez moztu. Hanketara. Ezkerrez jaso Amiano. Fernándezek Zabalela intentzio guztiarekin. Amiano jaso. Fernández laugarren gaudotik. Apesetxea oso ondo, Jon. Olidenek eraman, Amianoren pelotak da bikaina. Tanto, 21. Bai, hor Amiano ezkerra hori sartzen duen mina hundio egiten du. Oliden, bueno, sotan, bolea zaina de konfiantza gehiago sotamanoz. Eta, bueno, horrelako abiaduran, sotamana kontrolatzea zailago da. Gainera jakin da altura asko ezin dut eraman, zaila da. Ze gaizki ekin zioten txarraketari Amianok eta Apesetxeak, galduz bere lehenengo partidua, 22 eta 13, eta bokatu da partidua. 22 eta 16, inolako aitzakiari gabeko garaipena, garriko gorriz izan ditugun Unai Amiano eta Antxon Apesetxearen txat, 31 minutuko partidua. Asier Arteaga ez da partidunak izan, baina merezimendu osoz gorriak irabazi dutena bai. Bai, partida gauza dien da, partida kaskarretan da, nik pertsonalki askoz ere gehiago gozatu dut, bigarren partiduarekin, baita urnekoarekin ere, baina hau finala dira, irabazteak balio du eta zorionak bikote horriari. Bueno, zure baimenarekin, horna bekaldera, posti dauzkagunak goizutarra dira, Beñeta Apesetxea garaile, Antxon Apesetxea garaile, pozik, eta hori izen bilagoaz, pozik daudenen bila. Tristu daudenen bila ere bai, baina hori izen bila noa. Gargitxeki, gero arte.
Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, eguneko eguna eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu da segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Lanza ondo! Bultza, hori! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Izan, baino, zuek gehiago izan zerate kontraria baino. Ez da partidu ona izan, aurren ez dira gauza honekin, baten bai, bino, eta gore nik uste zaila zela, ze oliden egon dobilia, PSTxak faio batzu bintu, bino eman egin dio, eta irabazteko partidua zen, eta hola indegu, bai. Hobeak izan zerate, eta zure kasuan, nik esango nuke laukoteko onena. Amartatu egin dituzu, Susakarrekin 3, jokoan 7, guztela partiduarekin? Guztua, bai, finala delako, eta bakite, finaletan zailo dela apuntilatzea eta fresko egotea burutik gan, baina bai baloratu behar da, indun partidu serioa naiz da oso naiz izan, eta partidu serio izan da hemen asko balio. Antigo ja, bigarren finala irabazten duzula? Gaina 2 urtetan hartu ez parte bat, promesatan eta ez dira eliten, eta oso pozik bilak irabazita. Bueno, ez da esatera zertzen hobea, larumatean jokatzea, gaur jokatzea, larumatean ez izizkoa zen, baina zeinek esan gaur olako erantzuna izango zueni pelotalegoak, Bai, egia esan, baina olako Perua gintarena etortzen nahi guztia merita handikoa da, eta hori eskertzea, olako girotea. Unai, baikorekin ari zera zu entrenatzen, pentsatzen dut, hau beste motibo bat dela, ez da ilusioarekin segitzeko. Bai, eta nahiz da entrenature, lehen nintzen nahi entrenatzen talare oso emaitzakonak atetzen nahi nituen, eta hoaine guztua goze, azkenen oso nahi izatea, hor ja erritmo hartzen jutea, eta behintzat entrenatzeko eta hori eharki dago. Zorionak. Esker asko. Bueno, haber, ze kontatzen digun, Antxona PSTxeare ez dugu urruti izango. Bueno, aurreko partiduko gatzaileetako bat ere hemen daukagu. Iker, zatoz. Antxona PSTxea saltzeko bitartean. Aurreko partiduan gatzaile izan dugu Iker Eguren, Aingeru Bernalarekin batera, 11an, Beñeta PSTxea eta Unaslandaren kontra. Iker, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Onartu beharra dago, kontrario gehiago izan direla. Bai, hasieratik askoz gehiago izan dira, bai ematen da, bai bukatzen da, hoxe, gero intenta dugu. Pixket, bulti ematen partidu, baina etzaon. Ia zeratik gainera nagusi 8 eta batako aldea hartu dute eta ezin jokoa sartu. Bai, hasieratik izan duten bezala ritmukin hasi dira, da geu, igual nervioso galduta, o ez gauza gatatzen, da, hoxe. Bueno, lehenengo aldiz Antigon, ze ondorio atera behar ditugu torneo ontatik, txapelketa ontatik? Bueno, hile esan da lehenengo aldi izan da guztua gehatzen naiz finalea jatzeatik, baina ja behin finalea jauta danak irazti nahi izate du, da oin dia gehiago itxura hon bat ematia, da itxura hon hori gaur egile esan da ez teteman, da horregin penik gehatzen naiz. Aitona Joamarik esaten zian, lehenko gunean, beratzi elarde gutxitarako ementzakoela, gaur lauretako ementzakoen. Ze pelotale gutxitan pasatzen diren loko kontuak, Bai, are beti goizo etortzea frontoira leku nahi izate du, da, gero guri ikuste gota, beti hemen egotea. Eskerrik asko Iker, animo. Bai. Bueno, ea Antxona PSTxea ez dakit sartu zaigun. Aingeru zatoz. Aingeru hemen daukagu. Aingeru Bernaula Ikerrekin batera aurreko partida jokatu da galdu dena. Aingeru, Arratsaldeon edo Gabon, ja? Bai, Gabon. Ez da posible izan? Ez, lehenengotatik eureko oso fuerte hasi die, eta guk ezin izan dugu buelte emone partide, eta denbora guztien aurretik eta eurentzako miritu. Gaur lan asko tokatu ziziotzen egitea, eta lan asko tokatzen denean ez da seinale nahi izaten. Bai, denbora guztien defentsan ibili gara, bai Iker eta bai ni, eta eurek denbora guztien gozaten, bai Unas kriston golpiegaz, eta Beñatek aurren txeko nien, rematetan oso ondo, eta guk ezin dizien dugu egin gure terrenora bieldu. Aingeru, lehenengo aldiz Antigon.
finalera llegatu zedate, galdo egin ez baina ez dago gaizki, ez da? Bai, ala neon gara Ikerre asko komentetan lehenengo aldiz izeteko, ondo, finalera heldu gara, eta bueno, pena finalean ezin izetien ez, baina bueno, azkenien, txartu bez. Finalera larun batean behartzen izan, ez zen posible izan, baina azte giroa gaur ere, Bai, gaur bai kriston jente pillo etorri da, denpora bai oso ona egin dau, eta oso gusture, hor atletik oso ondo. Eskerrik asko egero, animo. Bueno, falta zaigun pelotaria Antxona Pesetxea, Gabon. Gabon, berdin. Zorionak. Eskerrik asko. Unairekin, begira kamerari hor, goizutaldean egongo da jendea begirata. Unairekin komentatzen nuen, ez dela partidura izan, baina, gauzarik importanten irabazten duen entzat, irabazea da. Bai, partidua oso txarra izan duela zain nuke, Unai ongi jokatu ritmoa eta asko jarrio, eta eman asko indio, minio bi atzelari batez ez da numero ez da izkin, minio desente faiatu dula zain nuke bi atzelari, eta oita bira jetu eta horrekin konforme naiz. Amarna ere egontzelate, ematen zuen bazegoela partida, baina azkenerako bai Unaik eta bai zuk ondo egin duzu bakitza bere tokien. Hor, beti igual bentaja txikin batekin zea egiten ginen, hori, bentaja pixko bat egin taola. Joten ginen aurretin, minio, hori, ez dakit. Gaine gure gana atortzen zian, minio gero eska bat egiten ginen, eta hoxe, Unaiek kriston partio egatu gula zainuk eta oso gotzik. Eskerrik asko, Antxon, eta zorionak. Eskerrik asko. Sari banaketa dago oraintxe bertan. Orantxe gutxi gurekin izan dugun Aingeru Bernaolak jaso beharreko saria. Gure aldetik eskerrik asko, eta hor ziztuztegu sari banaketarekin. Gabon, esaten diatek ere butatuko gara, horrengo sari banaketa. Eskutik, Nikarrak. Zorionak, Olatzarri Zabalaga. Eta hurrengo saria baita ere, Kotisal trofeoa da baita ere, eta Miguel Zelarainek ere emango du sari hau, kasu honetan, promesa mailan final egunean nabarmendu den pilotariari. Eta kasu honetan, Beñat Apezetxea izan da. Final egunean nabarmendu den, promesa mailan nabarmendu den pilotaria. Beñat Apezetxea Goizuetarra. Txalo bero bat. Miguel Zelarainen eskutik, jasoko du saria. Zorionak. Beste sari bat ere badugu, oraingo honetan Antzara Tabernaren saria. Nagusien mailan final egunean nabarmendu den pilotariarentzat. Kasu honetan, saria ematen Xabi Irureta egongo da, eta sari hau, sari honen irabazlea, Unai Amiano. Txalo bero bat, nagusien mailan final egunean nabarmenduen pilotariarentzat. Unai Amiano. Irunekoa. Aurrera Tolosa klubekoa bera. Unai Amiano, zorionak. Kasu honetan, oraingo saria, Moiuaren oparia, finaleko Gipuzkoarrek onenari. Eta kasu honetan, saria ematen, Moiuako Gorka Natxiondo dugu. Eta bere, eta pelotaria, Gipuzkoarrek onena, Unai Amiano berriz ere. Finalekoa, txalo ero bat berriz ere Unai Amiano. Finaleko Gipuzkoarrek onena. Esan bezala, Gorka Natxiondo Moiuaren ordezkari bezala saria ematen. Badegu baita ere, 6. opari bat, kasu honetan, 3 adituz osaturiko epaimai bat, Antonio Maiz oroimenezko saria norentzat behar duen erabakitzeko,
zintzo egin dute pilotari bakoitzaren puntuak eta euren erabakiz, etorkizunik haundiena ikusten zaion pilotaria Unai Amiano ere bada. Berriz ere. Kasu honetan Agurtzane Maiz da saria Ameriketatik ekarritako saria ematen jardungo duena eta 300 euroko saria ere badu. Esan bezala, proiekziorik handiena ikusten zaion pilotaria, Unai Amiano. Bueno, eta gaur beste sari bat ere eman nahi da. Kasu honetan, dakizuen bezala, aurten 75. edizioa da, txapelketa honena, eta, bere presidentea dan Jesus Mari Rubio, egin nahi zaio aipamen berezi bat udaletxetik, eta horregatik, Eneko Goia, Donostiako alkateak, Jesus Mari Rubio hori nahi egin aipamen berezi bat. Beraz, etorri mesedez, Jesus Mari Rubio, esan bezala, Eneko Goia, Donostiako alkateak, oroigarri bat nahi dio eman, bere ibilbideagatik antolakuntzan urte pilo batetan askotan izan delako eta gaur egun ere badalako antolakuntzako presidentea, Antiguako pilotazaleokeko presidentea. Urte askotan izan da txapelketa honen buru eta da gaur egun ere. Eta orain ja pelotariak, orain ja finaleko sariak emango ditugu. Alde batetik, emakumeen elite mailako sariak emango ditugu. Etorri daitezela mesedez azpitxapeldunak Leire Garai eta Andrea Kapellan. Txalo bero bat bientzako egindako txapelketarengatik. Maria Jesus Idoeta zinegozia, Donostiako zinegozia eta Antiguako pilotazaleok elkarteko Javi Rico dira saria ematen. Esan bezala, Leire Garai eta Andrea Kapellan, txalo bero bat bere haientzako. Azpitxapeldunak emakume mailan, emakume elite mailan. Mil esker. Eta orain emakumeen elite mailako txapeldunak etorri daitezela mesedez, Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeano. Txalo bero bat bientzako. Goizane Alvarez eta Nekane Arzaiusek emango die saria. Goizane Ondo, zorionak Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeanorentzat. Mil esker.
Bueno, eta txapelunak promesa mailan etorri daitezela mesedez. Txapeletxea Unax Landa. Iñaki Gabarain, Iñaki Gabanai kiroletako zinegozia den eta Jesus Mari Rubio, Antiguako pilotazaleokeko presidenteak, emango die saria eta txapela. Zorionak Beñata Pezetxea eta Unax Landa. 22 irabazi dute beraien partidua, beraien finala, eta merezitako garaikurra eta txapela jaso dute. Bueno, mil esker eta orain elite mailako sariak emango ditugu. Beraz, etorri daitezela mesedez elite mailako azpitxapeldunak diren Jorge Fernández eta Aratz Oliden. Txalo bero bat beraientzako. Ángel Nieto eta Juan Carlos Sáez de Urturik emango die garaikurra. Antiguako pilotazaleok elkarteko kideak biak ere. Jorge Fernández eta Aratz Oliden azpitxapeldunak elite mailan. Zorionak egindako txapelketaren gatik. Jorge Fernández eta Aratz Oliden. Eta bueno, ja bukatzeko elite maila honetako txapeldunak izan direnak etorri daitezela mesedez Unai Amiano eta Antxon Apezetxea. Unai Amiano eta Antxon Apezetxea, txapeldunak elite mailan. Eneko Goia Donostiako alkatea eta Jesus Mari Rubio, Antiguako pilotazaleokeko presidentea den eskutik jasoko dute garaikurra eta txapela. Merezitako garaikurra eta merezitako txapela. Zorionak beraz, Unai Amiano eta Antxon Apezetxea, elite mailako txapeldunak. Argazkia ateko du hemen. Listo, agurra, bale? Hirurogeita hamabosgarren edizioan. Pelotari, antolatzaile, udal, diputazio, etorri mesedetan akorera. Argazkia ateko du hemen. Bueno, bukatu zaigu. Antiguoko pelota txapelketa. Antiguoko torneoaren 75. edizioa. Gogoratuko izkitzuegu zeintzuk izan diren txapeldunak. Emakumezkoetan, garaipena, Olatzarri Zabalaga Leire Galeanok, Leire Garai eta Andrea Kapellan, 23 eta 21 menderatu dituzte. Promesa mailan, Beñata Pezetxeak eta Unax Landak irabazi dute Iker Egiguren eta Ingeru Bernaloren kontra 25 eta 11 eta nagusien mailan bukatu den azkenengo partiduan, garaipena Unai Amianok eta Antxon Apezetxeak 22 eta 16 Jorge Fernández eta Aratz Olidenen kontra. Aurtengoak eman beharrekoa eman du. Nik uste pelotazalea oso gustora galditu dela. Hemen zegoena bai, pentsatu nahi dut, zuek ere oso gustora galditu zeratela. Eta eskertzekoa da, Donostiko udalak, bere alkatea hemen Eneko Goia buruzuela, Antigoko pelotazaleak elkarteari egin nahi izan dion errekonozimendua. Eta hortarako, Jesus Mari Rubio, Antigoko pelotazaleok elkarteko buruari, presidenteari, oroigarri bat eman dio, eta, denok pozik. Oraindik ere begiratu besterik ez dago, armailetan, kantxan, jendean nola dagoen, da hori orain finalak bukatu direla 15 minutu edo gehiago badira, eta pentsa oraindik ere jendean nola dagoen. Ez dakite bukatzeko, Ander Jesus Mari Rubio ez zaten diatez ez, baina bukatu egin behar duguna, hementxe bukatuko dugu, eskerrik asko, torneoko, txapelketako partidu guztietan izan zaituztegun lagunoi eta datorren urtean ondo baldin bagara 76. edizioarekin hementxe izango gara. Eskerrik asko.